daiteken, baina askotan, eta bai, adibidez, Euskal Herrira pentsatuta, askotan eztabaida baino bilatzen duguna da juliganismoa edo, kirolan topatu ezakegu, baita ere zenbait talde politikorekin, eta norbaitei erantzuten... Futboleroak emate dute. Bai, erabat, eta askotan, norbaitek kritika bat egin, inolako oinarririk gabe hori bai, aipatuz, ez dakit zer kontu intelektuala eta hau irakurri dut, bestea badakit, eta bar, erantzuten diozu, baina karo, zer egingo zu gero baldin badakizu etorreko diela beste 25 lagun, bestearen alde jartzera, eta zu esatera, kasu honetan, nik denetarik ikusi dut, sare sozialetan, eta ulertu nahi nuenak, ulertu nazala, baina hoxe. Orduan, batzutan, pixka pereza bateit. Ez da. Baina ezin da, baita ez da espazio hori galdu behar da, ezakit. Bai, hor sortzen diren eztabaidak eraikitzaileak ez direla behintzat esango nuke argi dagoela. Honek ere luzerako emango luke, ondo iruditzen bazaizue biharko utziko dugu gaiako itzeko 8:00 4 minutu, alabazan. Aio. Aio. Mugarra eta Arranatx. Alabazan edo ez bazan, entzun dadila naiz irratian. Aspaldian, gure arbasoek galtza motzetan eta jeluzekin ibiltzen zirenean, eta nahiko ondiak zirenean, gentilak zirenean. Gertatu zen, hauxe, hortxe, Durango atzekaldean dauden mendi hoietan, ezagutzen txuzuan boto, hor zauden, Mugarra eta Arranatx. Gertu bilak. Eta bilak inbidia jota bata bestearekin. Eta beti zuden bereien artean ikamika, ea zentzen mendirik ederrena, zeinek zituen arbol gehienak, eta baten behin Mugarrez kesan zion Arranatxei. Izerrak agin lau harrikozkarro esterik, nima eskila eta hemen, arbola, zuaitzen, nahi aina zelaia, eta izerrakak, nizerdakan, alago lau arbol sistrin besterik ezakak, eta ni lau arbol sistrin egin baile, eta diskutitzen, eta beti zuen, eta handik zebiltzan hartzainak, beti zeuden beldurrez. Azemazien bi mendien artean ikamika, eta, tarteka, lasaitzen ziren, berriro, zer dakak orbegin arbolik ez, eta botatzen zion arriba, bomba, pamba, eta zaiteu genen, nahi pagian utzi, eta behen artean hasi ziren hor, gero eta izkanbila hundiago, eta hartzainak hartaldekin, eta beldurtuta, eta erabaki zuten, bien artean, tartea ingo zutela. Eta zizien, bien arteko harria kentzen, eta zabaltzen bidea, eta lortu zuten, bien arteko tartea haunditzea. Eta, lasaitasuna heldu mentzen. Baina ez gehiegi. Halako batean Mugarra gauean esnat, eta zaitxuk egirik ez dakak ardirik ez hartali ez hartzainik dizkieten hartalde pilargin eta hartzai pilargin hartzaiagi lau mukizu besterik ez dituk alakor kumetxatxu betekin eta zizien, ni hartzai gehiago ni hartzai zizien kontatzen eta batek kontatu zuen Mugarrak bazituela 20 hartzai eta Arranatxek bazituen 21 eta hor iskanbilerako zea bazen nahiko ambientea eta hartzainek elkartu ziren eta erabaki zuten pake santua egiteagatik hartzain bat bidaltzea beste leku batera. Talaxe, zozketan entzuten eta hartzai gaztenei tokatu zitzaion alde egitea. Eta Gorbeialdea joan zen, eta joan zen, eta Gorbeiara heldu zen. Eta arduozkioztikan, hartalde ura, hartalde gehiago bihurtu zen, eta hartzai gehiago, eta esaten badizuete beste zer, ez sinistu. Gorbeialdean hartzaiak eta daude, Durango aldekoi, esker. Eta ordutikan, nunbaite oraingoz behintzat, bimendian arteko, iskanbila,
amaitu zen, ez dakigu Gorbeian zer gertatzen ari den. Gipuzkoako Foru Aldundiaren eta Donostiako Udalaren laguntzarekin ekoiztutako saioa. Naiz irratia. Informazioaren aria, Naiz irratian, Pegi Lekuona. Egunon, goizeko 8 dira, ongi etorri Naiz irratira. ¡Quieto todo el mundo! ¡Silencio! ¡Fuera todo el mundo! ¡Quieto, Otsailaren 23ko estatu kolpe saiakeraren dokumentazio argitara irten ostean Antonio Tejero Guardia Zibilaren teniente koronela hil egin da, eta hain zuzen dokumentazioan frankistak eta eskuin muturreko militar zein jarraitzaileek indarkeria muturreraino eramateko zuten asmoa agerian gelditu da. Esaterako Espainiar telebista publikora joan ziren militarrek bertakoak hil arte tirokatzeko baimena zuten eta pistolero ezberdinak ere prest zeuden kaleak hartzeko 1991 urteko egun hartan. Salva Badiola, egunon. Egunon Pegi eta egunon entzuleok, Zesideko misio berezian elkarte operatiboko 6 kidek aktiboki parte hartu zuten kolpe saiakeran. Gainera dokumentazioaren arabera horretan ibili zirela estaltzen saiatu ziren kolpeak porrotegin ostean. Dokumenturik aipagarrianen artean Juan García Carre sindikatu vertikaleko burua eta Tejeroren arteko elkarrizketa bat dago. Oye, la Corazada está ocupando televisión. La Corazada está ocupando televisión. Y que lo digo yo con toda seguridad. ¿De acuerdo? ¿Qué cojones? No os dejéis... Militarren arteko elkarrezketa esanguratsuetako batek erakusten du nola Espainiako telebista publikora joan zirenek tiro egiteko baimena zuten bertakoen kontra. Testuinguru honetan Pedro Sánchezek ez du argitu bere gobernuan 1976ko martxoaren 3ko sarraskiko dokumentuak, 78ko Sanferminak, Naparra, ala Mikel Zabaltzaren kasuak edo Batallon Basko Espainol eta Galen kasuak desklasifikatuko ote dituen. Mertxe Aizpurua, EH Bilduko diputatuak kontrol saioan Sánchezik galdetu dio ea euskal gizartearentzat interesekoak diren dokumentuak desklasifikatuko ote dituen. Por ello le pregunto si desclasificará la documentación relativa a todos estos casos como esperan las familias y la ciudadanía vasca. Sánchezek ez du erantzun zer egingo ote duen sekretupean mantentzen diren dokumentuekin eta uztailean Espainiar exekutiboak onartu zuen informazio sailkatuaren legea babestea eskatu du. A mí lo único que me gustaría es pedirles a los grupos parlamentarios de esta Cámara, la mayoría de esta Cámara, que durante este periodo de sesiones que acaba de arrancar, en el año 2026, podamos por fin tener una ley contemporánea, democrática y que efectivamente suponga la derogación. Israelgo armamentu enpresetara esportatutako altzairua obusak fabrikatzeko zela bazekela frogatzen den dokumentazioa topatu du Espainiar poliziak Siden horren basauriko egoitzan. Palestinako okupazioaren aurkako sare solidarioaren arabera, Iñigo Molero zuzendari komertzialaren bulegoan eta ikertutako 3 enpresetako batean aurkitutako mezu elektroniko inprimatu batek taula bat agertzen zuen armamentu sektoreko hartzailekin, horien artean IMI Systems LTD enpresa israeldarra, obusetarako altzairuaren hornidurari buruzko berariazko erreferentziarekin batera. Eta nazioarteari dagokion beste albiste bat, Kubako aduanetako poliziak Ameriketako estatu batuetatik zetorren itsasontzi azkar bateko 4 lagunak hil ditu. Nazioarteko uretan zirela, Kubako uretara ez sartzeko agindu zien poliziak ez zuten hala egin eta hauek tirokatu egin zituzten. Floridako fiskaltza nagusiak ikerketa ere zabaldu du. Eta Carpe Diem lelopean makina erremintaren nazioarteko biurtekoak fabrikazio aurreratuaren nazioarteko azoka antolatuko du martxoaren 2tik 6 beken. Merkataritza erakusketarekin batera, Diem 2026 eduki agenda zabalduko du joerak aztertzeko, ezagutza partekatzeko eta goi mailako networking bultzatzeko. Egungo erronkei aurre egiteko plataforma estrategiko gisa duen eginkizuna indartuz. Los visitantes vienen con objetivos definidos. Conocer el desarrollo de las tecnologías más recientes, identificar soluciones competitivas, establecer alianzas claves,
anticipar también las tendencias que van a marcar el futuro de la industria y buscar... Eta Maderas de Llodio enpresako zuzendaritzak eta enpresa batzordeak enplegu erregulazioko espedientari errekurtso aurkeztuko diote. Euskal Autonomia Erkidegoko auzitegi nagusiak txostena zuzenbidetik at zegoela ebatzi ostean, orain auzitegi gorenak hartu beharko du azken erabakia. Eta pasaden larun batean Espainiar Poliziak Osasuna eta Real Madrilen partidaren ostean sadarreko eskilaretan egin zuten karkek zer esana ematen jarraitzen du. Kluba atzo bildu zen larun bateko karga polizialari aurre egiteko eta oinarrizko bi erabaki hartu zituen. Aurretik iragarritako ikerketa zabaltzea eta Nafarroko gobernuarekin batera Espainiako poliziaren ordez forala ezartzeari ekitea. Sadar bizirik taldeak berriz ostiral honetan deitu ditu hedabideak. Eguraldia eta trafikoa naiz irratian. Errepideok enezun honetan badu nabarmentzeko jazueraren bat? Ohiko autopilaketak ditugu Bilbo inguruan Pegi, Leioan, Barakaldon eta Galdakaon. Adibide beraz bertatik igaro behar izanez gero, eguraldiaren nondik norako guztiak Ikerri Barluzeak. Ostegun honetan eta beste egun batez jarraian eguraldi eguzkitsu eta ederrarekin jarraituko dugu. Goizean ez da behe-lainorik agertuko eta zerua erabat urdin agertuko da lurralde osoan, naiz eta gandua egongo den eta gandu horren eraginez atmosfera zertxoet lausotua edo agertuko den, eta arratsaldeko ordu askotan ere antzeko joera errepikatuko da, zerua urdin mantenduko da eta giroa ederra izango da. Gauean, lurraldearen iparmendebaldean, bereziki Bizkaia iparmendebaldean, hodei baxu batzuk agertuko dira, baina ez dute bestelako ondoriorik ekarriko. Haizeak egotik eta bizi joko du, bereziki Kantauriar isurialdean, temperatura minimoek behera ingo 11 gradu bitartean arandituko dira, maksimoek aldez antzeko baloretan jarraituko dute, Kantauriar isurialdean 19 eta 24 gradu bitartean arandituko dira, unere antzokoren batean gorago geratzea ere baztertu gabe, hego isurian 17 eta 21 gradu bitartean geratuko dira, temperatura maksimoetan baxuenak Araba eta Nafarroa erdialdean neurtuko dira, altuenak aldiz kostaldean. Edeil Teietxea teknikan otsailak 26 da, osteguna. Informazioaren aria. Estatu Espainiarreko gobernuak otsailaren 23ko estatu kolpe saiakeraren inguruko dokumentuak egin ditu publiko. Finan, frankistak eta eskuin muturreko militar zein jarraitzaileek indarkeria muturrera eramateko asmoa zuten eta esaterako Espainiar Telebista Publikora joan ziren militarrak bertakoak hil arte tirokatzeko baimena zuten. Aipatzen zen den dokumentuetan lehen tiroa airera, bigarrena gorputzetara. Pistolero ezberdinak ere prest zeuden kaleak hartzeko 1981 egun hartan. ¡Quieto todo el mundo! ¡Silencio! ¡Fuera todo el mundo! ¡Quieto, cuidado! Espainiako Kongresuan Tejerok tiro egin eta Valentzian tankeak ateratzeaz gain, 1981 otsailaren 23an estatu kolpea sustatu zutenak indarkeria muturreraino eramateko prest zeudela erakusten dute desklasifikatu diren dokumentuek. Dokumentu hauetan audioak dauden, gidoiak, elkarrezketa transkribatuak, eta desklasifikatutako dokumentuak erakusten dutenez, CSICeko misio berezien elkarte operaktiboko 6 kidek aktiboke parte hartu zuten kolpe saiakeran. Gainera dokumentazioaren arabera horretan ibili zirela estaltzen saiatu ziren kolpeak porrotekin ondoren. Zehazki Defentsa Ministerioaren txostenak adierazten duenez, agenteak CSICekoak dire eta aldez aurretik zekiten zer gertatu zen edo egun hartan gauzatu zen laguntza operatiboa planifikatu zuten. Dokumenturik aipagarrianen artean Juan García Carres sindikatu vertikaleko burua eta Tejeroren arteko elkarrezketa bat dago. Oye, la acorazada está ocupando televisión. La acorazada está ocupando televisión. Y que lo digo yo con toda seguridad. ¿De acuerdo? ¿Qué cojones? No os dejéis engañar. ¿Qué coño va a haber? No renunciéis, que es España. ¿De acuerdo que es España, coño? ¡Viva España, coño! ¡Viva España! Militarren arteko elkarrezketa esanguratsuetako batek erakusten du nola Espainiako telebista publikora joan zirenek tiro egiteko baimena zuten bertakoen kontra. Estatu kolpea ez zen esparru militarrera mugatzen. Acción Sindikalista Nacional de Trabajo sindikatuak zibilen brigadak antolatu zituen, dokumentuetan jasotzen denez bertako hainbat kide benetako pistoleroak ziren. Eta estatu kolpeak ez zuen arrakastarik izan, baina haueteteko poliziaren operazio berezien taldea Kongresuen sartze aurreikusi zuten. Operazio
operazio honetan 80-100 hildako egon zitezkela aurreikusi zen, baina azkenan ez zen beharrezkoa izan interbentzio hau kolpistek bere kabuz utzi zutelako kongresua. Desklasifikatutako agirietako batek esaterako jasotzen du Juan Carlos Lehengoa otsailaren 23 ondoren estatu kolpeko arduradun nagusietakoa zen Jaime Milas de Botxekin bildu zela. Bilera prozesu judiziala hasi baino lehen izan zen eta helburua zen prozesu judizialak erregetxea ez kaltetzea. Hain zuzen, Milas de Botx Valentzian tankeak ateratzearen arduraduna izan zen. ¡Ánimo, ánimo! ¡Aguanta! ¿Cómo están? Está cojonudo. Bien, de acuerdo. Está cojonudo. Irán llegando unidades. Dokumentuetan Carmen Díez Pereira Tejeroren emaztea eta bere inguruaren arteko elkarrizketak daude. Hainbatetan ergela deitzen diote golpistari eta Herminia izeneko adiskide batek ere bezain beste diputatu hil behar zituztela iradokizion. Carmen, estoy hablando con Antonio por el otro teléfono. Vaya, gracias a Dios. Está fenomenal. No puedo oírle. Hombre, pues voy a ver si puedes. Habla bien, un momento. Habla bien fuerte para que ella te oiga. Papá. Sí te oigo. Sí te oye, sí. ¿Le has oído? Oye. ¿Qué? Nada más que dile por Dios que no haya sangre ninguna. No, hombre, no va a haber sangre, hija mía. No que te... salga lo mejor que puede y que le queremos muchísimo todos. Que te quieres muy poco. Bueno, ya les he dicho que mañana con todo el mundo en casa y que no salga nadie. Que cualquier cosa que me llamen a mí, coño. Cojones. Euskal Herriari dagokienez, otsailaren 23ko dokumentu desklasifikatuek diote aurreikusitako lasaitasuna zegoela eta indarre represiboak desegiteko aldarrikapenak kalean. Estatu kolpearen ostean, eremu polizial ezberdinetako egoeraren azterlanak jaso du Euskal Herrian ze egoera bizi zen. Bilboko polizia espainolaren agintaritzak normaltasuna nagusi zela nabarmendu zuen. Bizkaian LKI eta EMK alderdiek afisak jarri zituzten eta herri batasunak greba orokorra deitu zuen. Gipuzkoan, Komisiones Obreras eta UGT sindikatuek 2 orduko etena deitu zuten. Eta EPK zein EMK alderdiek arrakastarik izan ez zuen greba orokorra. Araban, sindikatu berdinek 2 orduko etena deitu zuten, baina Unión Explosivos Rio Tinto enpresako beharginek jarraitu zuten bakarrik deialdia. LKIk manifestazioa deitu zuen, Guardia Zibilaren disoluzioa, indar militarren garbiketa prozesua eta ezkerraren mobilizazio orokorra aldarrikatzeko. Polizia Espainiarraren Iruñeko agintaritzak ere lasaitasunaren berri eman zuen, Nafarroako hiriburuko lantegi gehienetan batzarrak eta 2 orduko etenak egin zituzten. Alderdi eta sindikatuek Nafarroa mailako bilera antolatu zuten amankomuneko posizio bat eraikitzeko. LKIk mobilizazioak deitu zituen Guardia Zibilaren disoluzioa aldarrikatuz. Otsailaren 25ko txostenaren arabera normaltasuna izan zen nagusi, baina eskoletan ohi baino ikasle gutxiago izan ziren. EMK, LKI, PT, LAB eta KASek propaganda banatu zuten indar armatuen garbiketa prozesua, amnistia eta greba orokorra aldarrikatuz. Antzekoa egin zuten Iruñean, HB, EMK, LKI, PTE, ASK, Laia eta amnistiaren aldeko gestorek. Azkenean, otsailaren 26an, Bilbo, Donostia, Iruña eta Tuteran, 2 manifestazioa antolatu zituzten, bat EAJak, PSOE, Komisiones Obreras UGT eta ELAK antolaturikoa askatasunaren, demokraziaren eta konstituzioaren defentsan leloarekin. Eta bestean, HB, MK, ASI, KAS, LKI, Laia, PCU, PTE, CNT, LAB, KUST eta amnistiaren aldeko gestorek antolatuta, haustura demokratikoa indarre represiboen desegitea lelopean. Otsailaren 23ko estatu kolpe saiakeraren protagonistetako bat, Antonio Tejero, Guardia Zibilaren teniente koronela, hil egin da. Oraintxen bertan, 93 urterekin estatu kolpe saiakera egiten saiatu zela 45 urte bete eta egun haietako dokumentuak desklasifikatu diren egunean hilda. Asteazken honetan, kaleratu diren audio transkribatuetan, koronelak errege etxearekin arratsalde hartan izan zituen elkarrizketak eta bere emazteak ergela zela eta hango denak hilberko lituzkela iradoki zuela jakinda. Epaiketa militarra egin zioten, eta ondoren, jo eta su ari zen, ere, Espainiako etxaien aurka, aretotik kanporatu zuen, ere, epaile militarrak. 30 urteko espetxe zigorrera kondenatu zuten militar matxina da egotzita, baina kondenaren erdia bete eta 1996 urtean aske utzi zuten. Mundu guztia, geldirik esaldi famatua esan zuen kongresura sartu berritan. ¡Quiete todo el mundo! ¡Silencio!
Leopoldo Calvo Soteloren presidenterako investidura saioa ari ziren egiten, Adolfo Suarezen ordezkoa, 17 orduz eduki zituzten 350 diputatuak baituta. Por España, la bendita España. ¡Viva! ¡Viva el teniente coronel Tejero! ¡Viva! ¡Viva la Guardia Civil! ¡Viva! ¡Viva España! ¡Viva! ¡Arriba España! ¡Viva! Bazken urte hauetan presentzia publikoa apalagoa izan du, baina beti mantendu izan da Franco zale. Azken agerraldia Mingurribioko hilerrian egin zuen, Francisco Franco diktadorearen gorpuzkiak erorien haranetik atera ostean. Hoy un mal día, es un mal día. Es de lo peor, aunque se ha cumplido lo que quería su excelencia, que era reposar con doña Carmen a gusto en el parque. Lo que pasa es que el jodido varón Borromón se le ocurrió hacer... Eta testuinguru honetan Pedro Sánchezek ez du argitu, ea bere gobernuak 1976ko martxoaren 3ko dokumentuak, 78ko San Ferminak, Naparra, ala Mikel Zabaltzaren kasuak edota Batallon Basko Espainol eta Galen kasuak desklasifikatuko ote dituen. Mertxe Aizpurua Euskal Herria Bilduko diputatuak kontrol saioan Sánchezi galdetu dio ea Euskal gizartearentzat interesekoak diren dokumentuak desklasifikatuko ote dituen. Por ello le pregunto si desclasificará la documentación relativa a todos estos casos como esperan las familias y la ciudadanía vasca. Aizpuruak positibotzat jo du otsailaren 23ko paperen desklasifikazioa, frogatu delako dokumentu horiek desklasifikatu daitezkela borondate eta erabaki politikoz. Sekretupean mantentzen diren hainbat gertakari zerrendatu ditu. Lo ocurrido el 3 de marzo en Gasteiz con el asesinato de 5 trabajadores del que ahora se cumplen 50 años está bajo secreto e impunidad. La actuación policial criminal en los Sanfermines del 78 y la muerte de Germán Rodríguez bajo secreto e impunidad. Las torturas y el asesinato de Mikel Zabalza, la desaparición sin esclarecer de José Miguel Echeverría Naparra o todos los documentos y oscuros misterios sobre el Batallón Vasco Español o los GAL y su famoso señor X. Todo bajo secreto, todo bajo un manto de impunidad. Sánchezek ez du erantzun zer egingo ote duen sekretupea mantentzen diren dokumentuekin, eta uztailean Espainiar exekutiboak onartu zuen informazio sailkatuaren legea babeste eskatu du. A mí lo único que me gustaría es pedirles a los grupos parlamentarios de esta Cámara, la mayoría de esta Cámara, que durante este periodo de sesiones que acaba de arrancar, en el año 2026, podamos por fin tener una ley contemporánea, democrática y que efectivamente suponga la derogación de esa ley preconstitucional del 68 del siglo pasado. Goizeko 8 eta 17 bestelako kontuetan esango dugu ere Euskal Herriko mugimendu feministak izenbera erabili sortu den taldea gaitzetsi duela. Desadostasuna eta haserrea agertu ditu bere izenberarekin beste koordinazio espazio berri basortzegatik. Hamarkadetan ehundu eta josi duten bidearen aurkako iniziatiba dela esan dute Itxaso Leon. Zehaztu dutenez, Euskal Herriko 9 eragile abolizionista eta transbaztertzaile otsailaren 9 Bilbon egindako prentsaurreko baten bidez izan zuten jaiotza horren berri, baita egunotan sareetan eta prentsan argitaratu diren informazioen bidez ere. Euskal Herriko mugimendu feministaren izenean sortutako koordinazio espazio berri horrek besteak beste martxoaren 8ko ekitaldiak antolatzea du helburu eta manifestazio bana iragarri du Bilbon eta Iruñean. Gertakarion aurrean Euskal Herriko mugimendu feminista osatzen duten asanbladek, taldeek, norbanakoek eta eragileek euren desadostasuna eta haserrea adierazi nahi izan dituzte eta hamarkadetan zehar josten eta ehuntzen ari diren bidearen aurkako ekimentzat jo dute aipatutakoa. Hala, hainbat puntu dira horren inguruan salatu dituztenak, batetik adierazi dute mugimenduak mende erdi baino gehiago daramala martxan eta bide horretan askotariko formak hartu izan dituela, baina oinarrizko ideia bat argi izan da beti. Espazioak eta haien izendapenak ezin direla nahieran erabili eta etika militante feminista baten baitan jardun behar dela. Bestetik argi utzi dute Euskal
Euskal Herriko mugimendu feminista ez dela putofoboa sexulana dela defendatzen duela eta sexulangileek eskubideak behar dituztela ozen aldarrikatzen dutela euren borrokak babestearekin batera. Gaineratu dute mugimendua ez dela transbaztertzailea eta askotariko subjektuek osatzen dutela elkarrekin sistema kapitalista, zisetero, patriarkal, kolonialista eta arrazistari erantzuten diotelarik. Horren bestez, orain arte bezala lanean jarraituko du beste mundu eta herri bat feminismotik eraikitzen, batzuetan norberak bere eragile eta dinamika propioetatik, baina beste askotan elkarrekin Euskal Herriko mugimendu feministaren izenean. Horren adibidetzat jarri ditu datorren asterako asanblada antolatu dituen martxoaren 8ko mobilizazioak. Eta Nafarroko gobernua mediku batek tuteran egindako sexu erasoaren salaketa ikertzen ari da. Horixe bera, baieztatu du Javier Ramirez gobernu bozeramaleak eta aipatu du honen aurrean kautelazko neurriak hartu zirela. Cristina Fallaras kazetariaren Instagram kontuaren bidez, astearte honetan ezagutarazi zenez, Tuterako ospitalean mediku batek bere lankide baten partetik jasotako sexu erasoaren salaketa egin zuen. Adierazi zuenez, Tuterako ospitaleak jakinarazi zion frogen faltagatik ez zuela kasua sexu jazarpenerako komisio batera bideratuko eta itxi egin zela esan zioten. Ramirez bozeramaileak adierazi duenez, lan arriskuen prebentzioaren prozedura aktibatu egin zen eta biktimaren eskura jarri ziren Nafarroako gobernuaren baliabideak, ez du kasuaren inguruan gehiago aipatu nahi izan eta agintari judizialen eskuan utziko duela esan du. El procedimiento por parte de protección laborales se activó, se realizó una investigación permanente, se tomaron medidas cautelares en el proceso para no coincidieran estas personas, tanto la denunciante como el denunciado, en ninguna actividad, y a partir de aquí también se puso a disposición, en este caso de la denunciante y de la víctima, de los recursos del Gobierno de Navarra, en concreto Instituto Navarro de Igualdad, de los centros de atención integral para las violencias sexuales, pero no podemos detallar más, pues es una cuestión, como digo, que estará tramitada en vía judicial y por tanto nosotros estamos a disposición de las autoridades judiciales para ello. Bestalde, Nafarroako Unibertsitate Ospitalean ustezko sexu kasu batengatik jarritako beste salaketa bati buruz galdetu diote Ramirezi eta azaldu duenez, oraintxe bertan ikertzen ari diren gaia dela eta hainbat testigantza biltzen ari dira. Bozeramaileak azpimarratu nahi izan du, beti jartzen dutela zentruan biktimaren babesa. Es una cuestión que ahora mismo está investigando en el seno, activado el protocolo por parte del Instituto de Salud, una comisión de investigación en concreto, que se está recabando diversos testimonios, que se han tomado medidas cautelares igualmente, como puede ser de otra manera, porque siempre ponemos en el centro de la protección de la presunta víctima para alejar, como digo, a la denunciante del presunto agresor. Euskararen bizi berritzean norabide aldatzea proposatu du UEMak. Lurralde estrategia euskararentzat aurkeztu dute arnasgune eta lurgune euskaldunen gainbera iraultzeko eta hizkuntz politika lurralde ikuspegitik planifikatzeko proposatuz. UEMak 5 irizpide ezberdin zehaztu ditu. Lehena, lurralde eremu guztietan eragitea, eremu mota bakoitzarentzat esku hartze molde egokitua garatzea eta lurgunei rol ezberdinak aitortzea. Honekin batera, lurgune euskaldunenari arreta bereziago eskaintzea proposatu da. Hau zabaldu eta sendotzeko eta gainontzeko eremuen euskalduntzerako baliabide eraginkorrak ere eskatu dituzte. Aipaturiko irizpidetan oinarrituz eta hauek aplikatzen laguntzeko, babes eta sustapen bereziko eremu bat legez zehartzea proposatu dute. Politika aurreratuagoak egin, ahal izateko eta eremu hori bera zaintzeko eta garatzeko. Proposamena irekia dago, UEMak esan du, batzuen eta bertzen ekarpenak ere jaso nahi dituztela adostasunak bilatu nahian. Euskal Autonomia Erkidegoan merkaturatzen diren etxe bizitza turistiko berriek 5 urtean behin berritu beharko dute lizentzia dozein arau aldaketara egokitu alizateko 300.000 eurora ere iritsi izango dira arau aste oso larriak lakoak egindako turismoaren lege aurre proiektuan jaso denez. Araudi horren arabera, berariaz debekatuta egongo da erabilera turistikoko egiezinak ezartzea tentsioan dauden eremuetan, etxebizitza babestuetan eta lurzoru urbaniza ezinean. Era berean, landaguneetan etxebizitza turistikoak ezartzea mugatu egingo da. Halaber, gogortu egingo dira etxebizitza turistikoak sustatzeko plataforma eta kanalen betekizunak eta indartu egingo da legez kanpoko jardueraren ikuskapena eta zeapena. Aurreratu dutenez, arau haustearinek 100
eta 10.000 euro bitarteko isunak ekarriko dute. Larriek 10.000 eta 60.000 euro bitartekoa, eta oso larriek 6.000 eta 300.000 euro bitartekoak. Eta Donostiako udalak Ano eta Morlan sauzuen arteko topoa estaltzeko aurre proiektua eskatuko du. Auzoko bizilagunek honen inguruan mobilizatzen jarraitzen dute eta manifestazioa deitu dute ere larunbat honetarako. Jon Insausti alkatea Lakuako gobernuaren mugikortasun departamentuarekin bilduko da obren gora berak eztabaidatzeko. Alkateak berak adierazi du ekimen honek hiritarren eskakizun bati erantzuten diola eta Donostiako hiriko trenbide sarea hobetzeko ametsari erantzuten diola. Es una demanda del barrio, es una demanda ciudadana de Amaraberri, porque mejorará la ciudad y porque existe esa demanda y porque tenemos ese sueño también de ir constantemente mejorando la vía ferroviaria a su paso por la ciudad. Bitartean, Amaraberri auzo Donostierrean bizi diren biztanleek hainbat urte daramate trenen igarotzeak sortzen duten kutsadura akustikoa salatzen eta ibilbide hau estaltzea eskatzen dute. Pasabide berri honekin, trenbidea gainazalean azpitik joatea espero da Morlansetik Añorgarako bidean berriro azaleratu arte. Orain arte Lakuako gobernuko mugikortasun sailak PSE buru izan duenak, aztertu egin du eskaera hori kostu handia duelako. Honen ordez, zarataren aurkako pantaiak jartzea eskaini du bizilagunek partxetzat joten duten zerbait izanik. Proiektu hau alkateak aitortu duenez, foru funtsari ezkerre aterako da aurrera besteen artean. Y esto lo vamos a hacer, entre otras cosas, financiado gracias a la aportación del Fondo Foral. Bitartean, bizilagunek mobilizatzen jarraitu dute. Urtarrilaren 28an, Susana García Txueka sailburuarekin bildu ziren, eta hark udalak ekimena hartu arte pausorik emango ez duelareko ideia helarazi zien. Gainera, manifestazio bat deitu dute larunbat honetarako eguerdiko 12etan, Aita Donostia plazatik aterako dena. Eta Biarritzen berriz itsaslabarraren igadurari aurre egiteko neurriak eskatu dituzte. Euskal Kostaldeko itsaslabarrak 27 metro egin dezake atzera 2025. urterako. Igatze prozesua lehen lerroan ezartzeko premiazio hartarazteko xedez, itsasoaren kolpeak gero eta maizago, baita indar handiagorekin ere pairatzen dituen Biarritzeko hondartza handian egin dute ekimena. Oxfam elkarteak eta Surfrider fundazioak. Itsasmarraren aldeko boto bat lelopean eginiko protestaren bitartez, martxoan egingo diren bozetako eztabaidatik ezin direla aldaketa klimatikoaren auziak alboratu agerian utzi nahi izan dute Surfrider fundazioak eta herri erresilienteen aldeko txostena argitaratu duen Oxfamek. Zehaztu eta zuzenduko dugu. 27 metroko atzerapen hori 2050. urterako aurre ikusi dute. Ez 2025. urterako. Goitzeko 8:26 dira. Kontu ekonomikoetan aldiz, Carpe Diem lelopean makina erremintaren nazioarteko biurtekoak fabrikazio aurreratuaren nazioarteko azoka izango dugu martxoaren 2-6 Bilbao Exhibition Centerren. Asteazken honetan aurkeztu dute 33. edizioa 34 herrialdetako 1.503 enpresa erakusketari bilduko dituena eta 3.350 produktu berritzaile baino gehiago aurkeztuko dituena. Bien, konfiantzaren historia ere bada. 1981 geroztik azoka sektorearekin batera hasi da. Haren beharretara egokituz eta harekin batera garatuz. 2026 Bilbao Exhibition Centerreko 6 pabiloiak hartuko ditu eta industria eremu nagusien ordezkaritza sektorizatu osoa eskainiko du. Abiatzeko makinaria, erremintak eta osagarriak, soldadura, metrologia, osagaiak, deformazio makinaria, txapa eta tutua ebakitzekoak eta gainazalak tratatzeko soluzioak. Merkataritza erakusketarekin batera, 2026 eduki agenda zabala zabalduko du joera gaztertzeko, ezagutza partekatzeko eta goi mailako networkinga bultzatzeko. Egungo erronkei aurre egiteko plataforma estrategiko gisa duen eginkizuna indartuz. Los visitantes vienen con objetivos definidos. Conocer el desarrollo de las tecnologías más recientes, identificar soluciones competitivas, establecer alianzas claves, anticipar también las tendencias. Biemaren inaugurazio ofiziala datorren astelenean izango da martxoaren 2 eguerdiko 12etan Imanol Pradales lehendakaria buru dela.
Euskal Autonomia Erkidegoko kooperatiben 40% inguru industriarlokoa da guztira. 450 inguru dira eta 21.000 enplegutik goiti sortzen dituzte. 9.000 milioi eurotik gorako fakturazio dute eta honen bestez Euskal Autonomia Erkidegoko fakturazioaren 10% dira. Asteazken honetan aurkeztu dute txostena Bilbon kooperatibismo industrialaren lehiakortasuna indartzeko gomendio zehatzak jasotzen ditu elkarlaneko berrikuntza bultzatzearen, kapital eta finantzak eta modu berrietarako sarbidea erraztearen, ekosistema kooperatibo indartzearen eta nazioarteko dimentsioa irabazteko aukera emango duten enpresa aliantzak sustatzearen aldekinaz. Aipatuko dugu aurkeztu duten txostena kooperatiben kontseiluaren eta Konfekopek elkarren artean sortu dutena dela. Bestalde, kooperatiben kontseiluaren presidente Patxi Olabarriak KOP behatokia ere aurkeztu du kooperatibismoaren inpaktu ekonomiko eta industrialari buruzko ezagutza estrategikoa eta datu sistematikoak sortzeko tresna. Maderas de Jodi enpresako zuzendaritzak eta enpresa batzordeak enplegu erregulazioko espedientari errekurtsoa aurkeztuko diote. EAEko auzitegi nagusiak txostena zuzenbidetik at zegoela batzi ostean, orain auzitegi gorenak hartu beharko du azken erabakia. Garnika taldea enpresaren jabeak enplegu erregulazio espedientea onartzea eskatuko du eta sindikatuek kaleratzeak baliogabetzea eta kaleratuak berriro onartzea eskatu dute. Iazko irailean 151 pertsoneko osaturako lantaldetik 35 langile kaleratu ziren ekoizpen eta antolaketa arrazoiengatik. Duela astebete Euskal Autonomia Erkidegoko Justizia Auzitegi Nagusiak partzialki onartu zituen enplegu erregulazioko espedientearen aurkako demandak eta kaleratzeak bidegabetzat jo zituen. Epai horren aurka elegitea aurkez zitekeen auzitegi gorenean. Bitartean, Arabako fabrikak greba mugagabean jarraitzen du irailetik kaleratzeak salatzeko. Eta baitare aipatu beharra dugu, Hego Euskal Herriko 1.700 eta 50 batzorde eta langileen ordezkaritzak onartu dute LAB, ELAS, TEILAS, Etxalde eta 3 sindikatuek martxoaren 17 deitutako greba orokorra. 1.500 euroko gutxieneko soldata propioak aldarrikapen masibo izango duela ziurtatu dute. Ordezkariek adierazi dutenez grebarekin bat egin duten enpresen artean CAF, Sidenor, Metro Bilbao edo Deustuko Unibertsitatea aurki ditzakegu besteak beste. Eta huetaz aparte, administrazio publikoko hainbat organotako langileen batzorde eta ordezkaritzak ere bat egitea erabaki dutela jakinarazi dute. Esaterako, hezkuntza publikoa Eusko Jaurlaritzako heziketa berezia, EITB edo Eusko Trenbideak. Ordezkariek lurralde ezberdinetan gutxieneko soldata propioari jarritako oztopoak gogorarazi nahi izan dituzte. Asteazken honetan aipatu dute Nafarroako Parlamentuak herri ekimen legegilea ez hastea erabaki zuela eta Eusko Legebiltzarrean eztabaidarako bidea itxi zutela EAJ, PSE, Alderdi Popularrak eta Voxen botoekin. Alde batetik, Nafarroako Parlamentuak txosten juridikoak aitzaki hartuta erabaki zuen herri ekimen legegilearen izapidetza bera ere ez hastea. Eta Eusko Legebiltzarrean EAJ, PSE, PP eta Voxen botoek eztabaidarako bidea itxi zuten. Horrela, ILP-aren alde geldutako 138.000 sinadura baino gehiago gutxietsiz. Gainera, Konfebasketa zen patronalek gutxieneko soldata propioa sektore arteko negoziazio kolektiboaren bidez negoziatzeari uko egin ziotela azpimarratu dute. Azaldu dutenez, ordezkari politikoek demokrazia nabarmen mugatzen ari dira gizarteari lege aldaketak proposatzeko bide bakarra ukatuz. Honela, Espainiako legediaren inposaketa eta Euskal Herriko langileen prekarizatzea sortzen dutela diote. Oso larria da ordezkari politikoek gizarteari lege aldaketa proposatzeko bide bakarra ukatzea. Demokrazia nabarmen mugatzen ari dira. Gainera, langile klasearen eskubideak defendatzeko autogobernu eta burujabetza ariketa bat ere gutxietsi da. Bai Gasteizko eta Iruñeko gobernuek, bai patronalek Espainiako lan legedia inposatu nahi digute. Euskal Herriko langile klasea ere are gehiago prekarizatzeko. Eta goizeko 8:30 pasatan nazioartera jo beharra dugu izan ere, Israelen baliatutako altzairuak Euskal labela dauka. Eta hain zuzen, honi dagokionez esango dugu Israelgo armamendu enpresetara esportaturiko altzairu honek obusak fabrikatzeko zela bazekila frogatzen duen dokumentazioa topatu du Espainiar poliziak, Sidenorrek basaurin daukan egoitzan. Oinatzaizburu, egunon?
Bai, Sidenorrek ordea kaleraturiko informazioaren aurka egin du, ekoitzitako altzairua ez zela obusek behar duten ezaugarri teknikoekin bat egiten adierazi. Hain zuzen, Espainiako poliziak atzo bertan oharbide ziurtatu zuen Basauriko lantegian otsailaren 10 egin zuen miaketan dokumentuak aurkeztu zituztela Euskal enpresako zuzendaritzak Sidenorrek alegia altzairua nola zijoan bazekiela erakutsiko lukena. Palestinako okupazioaren kontrako sare solidarioa dionez, Inigo Molero zuzendari komertzialaren bulegoan eta ikerturiko 3 enpresetako batean aurkituriko mezu elektroniko inprimatu batek bataula bat agertzen zuen armamentu sektoreko hartzaileekin eta hien artean IMI System LTD enpresa israeldarra ageri da obusetarako altzairuaren hornidurari buruzko berariazko erreferentzi bat agertzen zen gainera horrekin. Zerrendan gainera, arlo militarreko beste 9 herrialde eta 20 enpresa baino gehiago agertzen dira. Eta Benjamin Netanyahu, Israelgo lehen ministroak Indiari berriro gonbidapena egin dio elkarrekin burdinezko esia eraiki eta islamismo erradikalari aurre egiteko. Narendra Modi Israelgo parlamentuan izan da bisitan. Netanyahuk esan izan dupen baino gehiagotan nazioarteko bazkide gehiago nahi dituela elkartu eta aliantza berriak sortu Afrika, Asia edota Mediterraneako herrialdekin. Helburu garbia du, Irango txiitak edo sunitei aurre egitea. Narendra Modi Indiako buruari ere eskertu dio Israela bisita egin izana eta genozidiaren erdian bere alde mantendu izana. Forbes India publikatu duena zain zuzen, atzeti bestelako interesak ere badaude. Israelek Indiari 2026an 8.600 milioi dolarretan armak saltzeko akordio egin baitu. Hala, estatu frantsesaren ondoren, Israel da Indiara arma gehien saltzen duen lurraldea. Gainera, India eta Israel merkataritza akordioa negoziatzen ari dira momentu honetan. Eta 2 hilabete bete dira ere, Nicolás Maduro eta Cilia Flores emaztea baitu zituela Ameriketako estatu batuak. Aldaketa hainbat izan dira denbora honetan Venezuelan, tartean amnistia legea onartu du gobernuak, eta orain, Tarek William Saab fiskal nagusiak ala Alfredo Ruiz herritarraren babeserako ordezkariak dimisio aurkeztu dute. Jorge Rodríguez, Venezuelako parlamentuko presidenteak iragarri ditu dimisio hauek. 2024ko urrian hartu zuten kargua biek ala biek 7 urterako konpromisoarekin. Momentuz gainera, fiskal orderik ere ez dago eta beraz ez du inork fiskal nagusiaren lekua hartuko momentuz. Kargua utzi aurretik Tarek William Saab fiskalak esan zuen amnistia legea ziklo historiko garrantzitsu bateko zauriak sendatzeko balioko zuela. Eta adi izan beharko gara ere ondorengo albistearekin, ondoriak ekarriko ditu segurazki. Kubako adonetako poliziak Ameriketako estatu batuetatik zetorren itsasontzi azkar bateko 4 lagunak hil ditu nazioarteko uretan zirela. Kubako uretara ez sartzeko agindu zien poliziak ez zuten hala egin eta hauek tirokatu zituzten. Floridako fiskaltza nagusiak ikerketa zabaldu du. Hala da, estatu batuetako matrikula zuen itsasontzi bateko tripulazioari tiro egin eta hiltzeatik ikerketa du martxan James Meyer Floridako fiskal orokorrak. 4 lagun hil dira tiroketa horretan. Kubako barne ministeritzak esan du, nazioarteko uretatik ontzi azkar bat Kubarako bidean ikusi zutela, geldiarazteko agindu ziela, baina hauek kasurik ez. Gainera, Kubako polizien kontrako tiroak hasi ziren ontzi horretatik jaurtitzen eta hauek erantzun egin zuten. 4 lagun hil dira eta ontziko beste 6 pertsona zauritu, gainera Kubako polizia bat ere zauritu da. Kubako presidentziaren sare sozialetako profilean irakur daiteke nola Kubak bere lurraldea defendatzeko eskubidea aldarrikatzen duen. Tiroketa Kuba eta Estatu Batuaken arteko tentsio momentu gorenean izan da Washingtonek Kubara ailegatzen den petrolioaren blokeoaren erdian. Trumpen gobernuak Venezuelako petrolea Kubari saltzen dien enpresei isunak jarriko dizkielako eta Kubara sartzen diren zenbait produktu mugak ezarriko dizkiela ere gehitu du Trumpek. Gauze hauekin adituko era, eskerrik asko Oñat. Bai, gero arte. Eta duela 3 urte eta erdi eskas, ateraz zuen Janus Lester taldeak bere lehen diskoa, ez gaitzala loak harrapatu, popa eta doinu elektronikoak nahasiz, Jokin Pinatxoren ahots indartsutik abiatuta. Gero lore heldu zen, estudioko bigarren lan luzea eta lan horren aurkezpen biran murgildua zegoelarik beste 3. bat prestatzen hasitzen Pinatxo. Oraindik izenik ez duen disko honek badu jaiotza data eta hain zuzen emaitzak abenduan dastatu ahal izango ditugu. Lehen diskoa atera eta 3 urte eta erdi geroago
beste jauzi bat emateko prest dago, areto handiekin ausartuko baita. Lehen hitzorduak abenduaren 19 eta 26 izango dira, Euskaldunan eta Kursalan, urren ez urren. Aurtengo azoka bukatu bezain pronto, Euskaldunan egingo da album berriaren aurkezpena birako lehen kontzertua izango dena. 2000 ikuslerentzat baino gehiagorentzat lekua abenduaren 19 eta sarrerak gaur jarriko dituzte salgai, bigarren hitzordua abenduaren 26 izango da Donostiako Kursal auditoriumean. Sarrerak bihartik aurrera eskuratu ahal izango dira. Areto handienetarako jauzi hau denbora gutxian proiektuak izandako bilakaera bizkor eta ikusgarriaren ondorio naturala da. Pinatxoki gidatutako proiektuak musika bulegoa sari bat eskuratu du eta dagoeneko 150 kontzertu baino gehiago eman ditu. Victoria Eugenia leporaino betea ekin zion Lore Birari eta ondoren BBK Live jaialdiko eszenatoki nagusia bete zuen. Eguraldia eta trafikoa naiz irratian. Eta goizeko 9:00 gutxitara heltzear gaudela, errepidetara begira jarriko gara Zaloa, une honetan bada nabarmentzeko jazoreren bat? Bai, hainbat ibilgailuren arteko istripua izan da, behi 30 errepidean, 24. kilometroan Lezaman, Barakaldoko norantzan, errei bat dago itxita, eta horren ondoriozko autopilaketak begi. Eta guraldiari dagokionez esango dugu, une honetan zerua apur bat lanborroa edo behintzat kalimaren arrastoekin ikus dezakegu Donostian behintzat, temperatura freskoak orokorrean 4 gradu besterik ez Gasteizen une honetan, 5 Iruñean, gainontzeko hiriburuetan temperaturak apur bat altuago dira, esaterako Donibane Garazi eta Maulen une honetan 8 gradu dauzkagu, 9 gradu Donostia eta Bilbon, eta Baionan berriz 10 gradu. Egun eguzkitsua espero dugu gaurko. Xetasun guztiak Iker Ibarluzeak. Ostegun honetan eta beste egun batez jarraian eguraldi eguzkitsu eta ederrarekin jarraituko dugu. Goizean ez da behe-lainorik agertuko eta zerua erabat urdin agertuko da lurralde osoan, naiz eta gandua egongo den eta gandu horren eraginez atmosfera zertxoet lausotua edo agertuko den, eta arratsaldeko ordu askotan ere antzeko joera errepikatuko da, zerua urdin mantenduko da eta giroa ederra izango da. Gauean, lurraldearen iparmendebaldean, bereziki Bizkaia iparmendebaldean, hodei baxu batzuk agertuko dira, baina ez dute bestelako ondoriorik ekarriko. Haizeak egotik eta bizi joko du, bereziki Kantauriar isurialdean, temperatura minimoek behera ingo 11 gradu bitartean arrendituko dira, maximoek aldez antzeko baloretan jarraituko dute, Kantauriar isurialdean 19 eta 24 gradu bitartean arrendituko dira, unere batentzokoren batean gorago geratzea ere baztertu gabe, ego isurian 17 eta 21 gradu bitartean geratuko dira, temperatura maximoetan basuenak Araba eta Nafarroa erdialdean neurtuko dira, altuenak aldiz kostaldean. Informazioaren aria. Espazioak sortu, handitu eta defenditu. Gure eskubideak eta gure hitza indartzeko. Emakumeen eskubideak esparru guztietara zabaltzen jarrai dezagun. Eman tokia berdintasunari. Martxoak 8, emakumeen nazioarteko eguna. Emakunde, Eusko Jaurlaritza, Foru Aldundiak eta Eudel. Espazio honek besteak beste termozuntzezko, aluminiozko, PVC-ezko edo egurrezko leihoak ditu, eta kanpoalderako zein barrualderako askotariko itxiturak. Alkain Hogar Hondarribian eta Astigarragan. Aholkularitzarik onena eta erantzuniko soena armairuetan, ateetan, lurzoruetan, sukaldeetan, komunetan, zeranikan. Bai, Alkainen! 7 dira bekatu kapitalak. 7 Euskal Lurraldeak. 7 bigarren kafearen aurkezleak. 7 munduko mirariak, gure txakrak edota asteko egunak. Askorako ematen du 7ak. Horregatik, gu indartsu gatoz gure 7. denboraldiaz gozatzera. 10:00 12:00 hartu kafea gurekin. Asteleenetik ostiralera naiz irratian, bigarren kafea. Arratsaleko 8 puntuan ditugu informazioaren ariaren 3. edizioan zaudete. Arratsaldeon naizola. Arratsaldeon entzule, ongi etorri naiz irratira. Ongi etorri entzule informazioaren ariaren 3. edizioan zaude amarratuta. Eguna amaitzerako gertatutako guztiaren errepaso hausnartua dakar informazioaren ariaren 3. edizioak. Naiz irratian eta Sara Iriartek kontatuko digu dena.
eta aipagai hoien zenbait aipamen egingo dizkigu jarraian Pegi Lekuona lankide. Informazioaren ariaren lehen edizioan izan dira, naiz irratian egoera azaltzen. Oinatzez buru. Eta egoi belategik dakartza xehetasunak. Informazioaren ariaren 3. edizioa astelenetik ostiralera, arratsaleko 8:00 aurrera. Naiz irratia. Bertsoak kantatu egiten dira, entzun, irakurri, ikasi, kontatu. Askotan bertsoak direla ez dakigun bertsoak kantatzen ditugu. Bertsoak kantatu eta kontatu egiten ditugu. Kantatuak kontatu eta kontatuak kantatu. Bertso aukeraketak eskaintzea da gure asmoa. Igandero eguerdiko ordu bietan, Eli Pagolak eta Andoni Errekondok gidatuta, kontatzera noazu, naiz irratian. Informazioaren aria, naiz irratian. Dicen los viejos que en este país hubo una guerra y hay 2 Españas que guardan aún el rencor de viejas deudas. Dicen los viejos que este país necesita palo largo y mano dura para evitar lo peor. Pero yo solo he visto gente que Goizeko 9:00 laurden gutxi ezkezkatu, hau ez da kuentame, hau naiz irratiko informazioaren aria da, eta kantu honek, garamatza, garai batera, garamatza gaurko aipagai nagusira, eta hemen, otsailaren 23ko dokumentu desklasifikatu ez hitz egiteko, gurekin dauzkagu Martxelo Diaz eta Alaia Sierra, segituen ere izango du gurekin Iraia Oiarzabal. Egunon, zer moduz? Kaixo, egunon, ongi? Egunon, bai. Zakit, kantu honek zer iradokitzen dizue? Bueno, antzineko kantuak, ez? Pixkaten ustete garai politiko zehatz bateko oihartzuna da, ez? Azken finean egungo estatua nola antolatu zen, garai horietan erabaki izan, eta bueno, beharra da horregatik ari gara gaur ere, honik bueltaka, honen inguruan bueltaka, ez? Azken finean garai horietan, 1991 urtean, edo pixkat horretikan transizioa delakoa, prozesu guzti horrek, gaur egun ere ondorioak ditulako gure artean. Zaila? Bai, hori da, aitzinako kanta bat bada ere, ikusi dezakegu gaur egun ere, orduko gaiak aipagai ditugula oraindik, ezta? Hori da. Bain zuzen, Estatu Espainiarrako gobernuak otsailaren 23ko estatu kolpe saiakeraren inguruko dokumentuak egin ditu publiko, finan frankistak eta eskuin muturreko militar zein jarraitzaileek indarkeria muturreraino eramateko zuten asmoa frogatu gelditu da, eta esate baterako Espainiar Telebista publikora joan ziren militarrak, bertakoak hilarte tirokatzeko baimena zuten eta pistolero ezberdinak ere prest zeuden kaleak hartzeko 1981 egun hartan. ¡Quieto todo el mundo! Espainiako Kongresuan Tejerok tiroekin eta Valentzian tankeak ateratzeaz gain, 1981ko otsailaren 23an estatu kolpea sustatu zutenak indarkeria muturreraino eramateko prest zeudela erakusten dute desklasifikatu diren dokumentuek. Dokumentu haietan audioak daude, gidoiak, elkarrezketa transkribatuak eta dokumentuek erakusten dutenez, Zesiteko misio berezien elkarte operatiboko 6 kidek aktiboki parte hartu zuten kolpe saiakeran. Gainera dokumentazioaren arabera, horretan ibili ziren estaltzen saiatu ziren kolpeak porrot egin ondoren. Zehazki, Defentsa Ministerioaren txostenak zehazten dutenez, agenteak zesitekoak dira eta aldez aurretik zekiten zer gertatuko zen edo egun hartan gauzatu zen laguntza operatiboa planifikatu zuten. Dokumenturik aipagarrienen artean, Juan García Carrés sindikatu vertikaleko burua eta Tejeroren arteko elkarrezketa bat dago. Oye, la Corazada está ocupando televisión. La Corazada está ocupando televisión. Y que lo digo yo con toda seguridad. ¿De acuerdo? ¿Qué cojones? No os dejéis engañar. No renunciéis, que es España. De acuerdo, que es España.
Militarren arteko elkarrezketa esanguratsuetako batek erakusten du nola Espainiako telebista publikara joan zirenek tiro egiteko baimena zuten bertakoen kontra. Estatu kolpea ez zen esparru militarrera mugatzen. Acción Sindikalista Nacional de Trabajo sindikatuak zibilen brigadak antolatu zituen dokumentuetan jasotzen denez bertako hainbat kide benetako pistoleroak ziren. Hain zuzen, aipatuko dugu, estatu kolpeak ez zuela arrakastarik izan, baina hau eteteko poliziaren operazio berezien taldeare kongresuan sartzea aurreikusi zuten, operazioan 80 hildako egon zitezkela aurreikusi zuten, azkenean ezen beharrezko izan poliziaren interbentzioa, kolpistek bere kalbuz utzi zutelako kongresua. Desklasifikatutako agirietako batek esaterako jasotzen du Juan Carlos Lelengoa otsailaren 23 ondoren estatu kolpeko arduradun nagusietakoa zen Jaime Milans de Botxekin bildu zela. Bilera prozesu judiziala hasi baino lehen izan zen eta helburua zen prozesu judizialak errege etxea ez kaltetzea. Hain zuzen, Milans de Botx Valentzian tankeak ateratzearen arduraduna izan zen. ¡Ánimo, ánimo! ¡Aguanta! ¿Cómo estás? Está cojonudo. Bien, de acuerdo. Está cojonudo. Irán llegando unidades. Dokumentuetan Carmen Díez Pereira ere, Tejeroren emaztea eta bere inguruaren arteko elkarrizketak daude. Hainbatetan ergela deitzen dio eta Herminia izaneko adiskide batek ere albezain beste diputatu hil behar zituztela iradokizion. Carmen, estoy hablando con Antonio por el otro teléfono. Vaya, gracias a Dios. Está fenomenal. No puedo yo oírle. Hombre, pues voy a ver si puedes. Habla bien, un momento. Habla bien fuerte para que ella te oiga. Papá. Sí te oigo. Sí te oye, sí. ¿Le has oído? Oye. ¿Qué? Nada más que dile por Dios que no haya sangre ninguna. No, hombre, no va a haber sangre, hija mía. No te sabe lo mejor que puede y que le queremos muchísimo todos. Que te quieres muy poco. Bueno, ya di que ya les he dicho que mañana con todo el mundo en casa y que no salga nadie. Que cualquier cosa que me llamen a mí, coño. Cojones. Ezakit, zei ondorio ateratzen dituzuen edo zer nolako sentipenak dituzuen aldako adirazpenak entzun ostean eta informazio guzti hauen berri izan ostean ze badu albo batetik agian burdo puntu bat, horre bereziki García Carroden adirazpen horietan animo, cojones, España, fenomenal dagoela, eta bestaldetik kontu aski serioagoak, ikusita, zesidek ere zer nolako parte hartzea zuen, ezakit nolako ondorioak ateratzen dituzuela ja? Bai, bueno, alde batetik, dokumentuen desklasifikazioarekin ikusi da, atzean zegoen guztia eta atzetik egon zen jende guztia. Eta gero, audio hauek entzuterakoan ikusten da, zer nolako komunikazio mota zeukaten beraien artean, eta ez dakit oso, zuek aipatu duzu, ez? Hitz horiek erabiltzeak eta hain komunikazio mota hain indartsu hori erabiltzeak pista bat ematen du beraien asmoa zein zen ikusteko eta beraien jarrera nolakoa izatea espero zuten eta zer nolako asmoa zeukaten estatu kolpearen saiakera egiteko, ez? Hori, komunikazioan ere ikusi daitekela nola egin nahi zuten estatu kolpea eta zeukaten ez dakit nola azaldu, baina hori handikeria hori, ez? Martxelo? Bai, ni uste behar da orain denbora pasatuta gero, ikusten da, intzineko kontu bat, baina, ni uste ni txikia nintzen, 10 urte nazkan estatu kolpe hori eman zenean, eta, etxean eta entzuten dituen gauzak, eta, berroa da zenuen ulertzen zertaz ari ziren, baina, ni uste Pinocchetazo hitza entzuten zala asko gau hartan, ezin da astu ere, urte bat zulenago, Txilen estatu kolpe bat eman zala, eta horrik ondorio bortitzak izan zitula, Allende presidentea bera ere hil zutelarik, eta izugarrizko represio holdea zabaldu zala. Ez bizkani ustez, Pinocheten kolpe hori ere jende askoren buruan zegoela
egun horretan, ez? Pixkat ere gogoratu behar dugu, Juan Carlos Erregea Franco jarritakoa zala eta transizio prozesuaren erdian ginala, ez? Azkenean, badirudi guzti hau ere edo honen ondorioetako bat izan zala, erregearen legitimitatearen bila, bultzatutako operazio bat izan zala, ez? Eta azkenean horretan ere, urtetan arrakasta izan zutela, ez? Estatu espainolean, azkeneko gertakariak arte Juan Carlos Erregearen figura totemikoa izan da estatu espainolean. Eta gero badagot nik ere olako sensazio gazigozo bat, oso interesantea da, beharra da, ateratzen ari da guztia, gauza batzuk konfirmatzen dituzte, eta beste batzuk oraindikan ez, baina nik dakadan sentsazioa da, zesidek urteetan, urteak izan ditula artxibo guzti hauek garbitzeko eta beharkoa da sistemarentzat kezkagarriak izan zitezken dokumentuak suntsitzeko. Ez nik sensazio hori daukat eta gure entzun izan ditute azkeneko orduetan horrelako iritzi batzuk ere ez eta azkeneko erreflexio bat ere batzo Mertxaizburuak ere kongresuan bota zuena, baina uste ere famili askok urteak daramatzatela ere, argitzeko gauza asko daudela handikan eta Euskal Herrian eta Estatuan, eta adibidez, Zabaltza, Martxoak 3, Urramendiko gertakariak edo 1918ko San Ferminetan gertatutakoak, oraindik ere sekretupean daude, eta ni uste horretan bai behar da aurrera pausua handia izango litzateke, behingoz guzti hori edo hor dauden dokumentuak plazara aterako balira. Segituen aipatuko dugu, atzoko kongresuko kontrol saioan ere egontzen galdera hori, baina hor aipatu duzula Martxelo, Juan Carlosen erregetza, ezakit, akaso desklasifikaturik dokumentu batean, ezakit, nabaritu daiteken zer nolako giro edo zer nolako misio ere izan zezaken operazionek, aipatzen du, Tejeroren emazteak bere semeari ondorengo adierazpenak jasoak daude dokumentu batean. Zure aitak ardura guztiak hartu ditu beti bezala. Ama, zer gertatu da? Ezer, telebistan entzun berri dudala, zure aitak ardura guztiak hartzen dituela. Bai, ze ergela den, bai. Horixe aipatzen zuten Tejeroren emazteak eta semeak, eta hor, akaso bazen zalantzan dietako bat edo galderan dietako bat, Juan Carlos Borkoikoak ea zer nolako rola izan zuen estatu kolpe honetan. Ez dakit, jakindenarekin nola gelditzen da orain Juan Carlos lehenaren posizioa pareko, indartuago, edo agian aurreritzie bat zen, agian ahulduago altzitekela irten honetatik antzer diozuei, alaia? Nik uste dut berdin geratuko dela, ze azken finean, genekien zein izan zen Juan Carlos lehenengoaren jarrera egun horietan, eta horren aurrean, orain badakigu bildu zela Milans del Bosquekin, eta hala ere, badakizkigu gauza asko Juan Carlos lehenengoaren inguruan, eta bere irudia ez da gehiagi aldatu, sektore batzuetan agian bai, baina nik uste dute orokorrean ez dela aldatuko berari buruzko iritzia, ez? Martxelo? Ni uste pixkat erregea zuritzeko operazio baten aurrean gaude, segidaka susmoa zegoela, eta uste susmoa baino gehiago estatu kolpea ere prestatzen ibilizala, edo estatu kolpearen onurak bere gain eroriko zirela, ez? Eta horren sentsazioa ere badago, dokumentuek ez dute frogatu, ni uste izan dudan bezala dokumentu asko behar bada suntsitu direla, azkenean relato ofiziala bermatzeko, ez? Eta azkenean uste, handikan ere edo Estatu Espainoleko komunikabide nagusiak ikusita, zabaltzen den mezua, bada hori ez relato ofizialerena, Juan Carlos Erregeak demokrazia salbatu zuela elena, ez? Eta azken finean, Juan Carlos Erregearen egoera ikusita, duen adina ikusita, atzo bertan ere Tejero hiltzan, eta ni uste, Juan Carlos Erregea
errege hoiak osasun kaskarra duela jakina dela, azken finean ez dakite, azken finean ere historikoki guzti hori bere pertsonajea zuritzeko operazio baten aurrean ez ote gauden, ez da konspiraniko xabarra jartzen ari naiz, baina nik ikusten dudana edo telebistetan ikusten dudana da, hori ez, Juan Carlos erregea demokrazia salbatu zuelaren diskurtsoa berretsi egiten dutela komunikabide nagusiek eta dokumentuan agertzen direna, gauza batzuk beharko da ez genezkin, Milans del Bosekin izan zuen harremana, baina azken finean uste armada generalaren figuraren inguruko dokumentu gutxi plazaratu direla orain arte, edo bintzat ez direla hondikan komunikabide nagusietan atera, eta gogoratu beharko genuke armada Juan Carlos Erregearen tutorea zala eta operazio guzti honen buru nagusienetako bat bezala azaltzen dela, ez eta oso arraroa izango litzateke armada generalak Juan Carlos Erregearen aparte egingo zuenik operazio guzti honen antolakuntza, esan bezala behar da konspiranoiko egia jartzen ari naiz, baina hori uste erregea zuritzeko operazio baten aurrean ere aurkitzen da. Lasai Martxelo, zenik ere bat egiten duelako konspirazio horrekin, iritzi berekoa naiz. Batu zaigu gurera, Iraia Oiartzabal, egunon, zer moduz? Egunon. Goizeko 9 dira, eta azken ordukoei dagokionez esan beharra dugu, Kubako aduanetako poliziak Ameriketako estatu batuetatik zetorren itsasontzi azkar bateko 4 lagunak hil ditu nazioarteko uretan zirela, Kubako uretara ez sartzeko. Agindu zien poliziak ez zuten alegin, eta hauek tirokatu egin zituzten Floridako fiskal nagusiak ikerketa zabaldu du. Zaloa Badila, egunon? Egunon, Peia, eta egunon entzuleok bai hala da, badirudi Kuba eta Ameriketako estatu batuen arteko tentsioa gora eta gora doala. Kubako barne ministerioaren arabera, Floridan bizi ziren kubatarrak dira ontzioan zioazen 10 pertsonak eta helburu terroristak zituzten. Gainera barne ministerioaren esanetan, asaltoko fusilak, arman aburrak, etxean egindako lehergaiak, balen aurkako txalekoak, mira teleskopikoak eta kamuflajeko uniformoak atzeman dizkiete. Marco Rubio, Ameriketako estatu batuetako estatu idazkariak Kubari ohartarazi dio ikertu egingo dutela gertatutakoa eta horren arabera erabakiko dutela nola jokatu. Azaldu duenez, ez dira, Kubako gobernuak zabaldutako informazioarekin fio eta horregaitik ikerketa independentea egingo dute. Bestalde, ukatu egin du atzemandako ontziaren barruan Ameriketako estatu batuetako gobernuko langileak zeudela etxe zuriaren operazio bat izan dela baztertuz. Eta egunaren nondik norakoak aipatzeko ere gurekin da Itxaso Leon, egunon? Egunon behi, egunon entzuleok, gaure aurreikuspen ugari, gaurko aurreikuspenak aipatzeko esan behar dugu jarraituko dugula otsailaren 23ko dokumentuen desklasifikazioaren ostekoak jasotzen, baina gai berriak ere espero ditugu ostegun honetan. Hasteko Juan Ignacio Pérez Iglesias Lakuako Zientzia Unibertsitate eta Berrikuntzako sailburuak unibertsitate legearen aurre proiektua aurkeztuko du lan gosari batean. Ernaik prentsaurrekoa emango du bestalde martxoaren 3ko ekimenak aurkezteko. Gasteizko plenoan hain zuzen martxoaren 3ari eta 78ko San Ferminei buruzko mozioa eztabaidatuko dute. Fasismoaren eta estatuaren autoritarismoaren aurkako ikasle greba deitu du mugimendu sozialistak Donostian eta martxoaren 8ko ekitaldiak aurkeztuko dituzte bestalde gaur Bilbon. Arnaldo Tegietan ere Kortajarena Fronte Polisarioko ordezkari batekin bilduko dira. Eudelen eta EAJaren egoitzen aurrean mobilizatuko da LAB udalitz hitzarmenaren maira edukiak ekarri ditzaten eskatzeko. Santurtzin berriz EH Bildu PSRekin bilduko da gobernagarritasuna aztertzeko. Gainera Karmeletu Bilaren dimisioa ofizialduko da plenoan eta D ereduan aurre matrikulazio kanpaina bultzatzeko agerraldia egingo dute Iruñan. Gasteizen gerrarik ez lelopean kontzentrazioa egingo dute elkarretaratzea bestalde Petronorren ere eta baita Bizkaiko Aldundiaren aurrean ere etxe bizitza komunitarioetan salatutako esplotazioaren arira. Bestalde hau ere Aldundiaren parean hainbat gizarte talde bilduko dira premia sozial larriko egoeretako arreta zerbitzuaren arreta falta salatzeko pertsona migratu, arrazializatu eta kale egoeran daudenei. Eta Espainiako estatuan kongresuan berriro bozkatuko dute ezkutu soziala. Ekonomian Fikobak 2025ko ekitaldiaren emaitzak eta 2026 honetarako aurreikuspenak aurkezteko prentsaurrekoa egingo du azokagunean bertan. Elak elkarretaratzea deitu du Berrioitiko istripua dela eta
Eta Nafarroako UGTek prentsaurrekoa eskainiko du herrialdeko lan hilkortasun egoera eta proposamen sindikalak jorratzeko. Gainera, LAESK, Steilas, USO, CGT, CNT eta OPAK elkarretaratzea egingo dute mutuali aurrean Lakuak eta Nafar gobernuak gaitz traumatologikoen kudeak eta mutuen bitartez egiteko akordiorik adostu ez dezaten exigitzeko. Kiroletan, Baskoniak Valentzia Basketen aurka jokatuko du, gainera emakumezkoen saskibaloiaren etorkizunaren inguruan mai ingurua egingo dute gaur Artxandan, eta zestaren munduan emakumezkoen Euskotren Winter Series eta gizonezkoen master aurkeztuko dituzte Durangon. Kulturarekin amaituko dugu utxune handi bat, heroinak eta iesak Zumarraga eta Urretxun izan zuten eraginaren gaineko dokumentalaren aurkezpena espero da Gipuzkoako Aldundiko prentxaretoan, baita Elena Asinsen egitura espazioa denbora erakusketaren aurkezpena ere kasu honetan Kutxakubo aretoan. Eusko ikaskuntzaren proiektu sarituak jarraituko ditugu, jazaldiko jazz band bolen aurkezpena ere, eta azkenik Santi Donairek Punto Ciego argazki liburua aurkeztuko du Paternako hilerrian egindako exhumazioen inguruan Bilboko Sinsorgan. Guztiakin editzen gara. Eskerrik asko Itxaso. Gero arte pegi. Eguraldia eta trafikoa naiz irratian. Errepidetan bada nabarmentzeko jazoerarik? Bai, hainbat ibilgailuren arteko istripua egonda Lezaman behi 30 errepidean, 24. kilometroan Barakaldoko norantzan errei bat itxita dago eta horren ondoriozko autopilaketak, ohiko autopilaketak ere Bilbo inguruan, Leioa Barakaldon eta Galdakaon, eta gogoratu aurreko egunetan bezala bidelanak daude, N1-2-A errepidean 69 eta 73 kilometroen artean Irunen norantza bietan dago errepidea itxita eta desbideratzea G 3455 errepidetik. Eguraldiaren nondik norako uziak, Ikerri Barruzeak. Ostegun honetan eta beste egun batez jarraian eguraldi eguzkitsu eta ederrarekin jarraituko dugu. Goizean ez da behe-lainorik agertuko eta zerua erabat urdin agertuko da lurralde osoan, naiz eta gandua egongo den eta gandu horren eraginez atmosfera zertxoet lausotua edo agertuko den, eta arratsaldeko ordu askotan ere antzeko joera errepikatuko da, zerua urdin mantenduko da eta giroa ederra izango da. Gauean, lurraldearen iparmendebaldean, bereziki Bizkaia iparmendebaldean, hodei baxu batzuk agertuko dira, baina ez dute bestelako ondoriorik ekarriko. Haizeak egotik eta bizi joko du, bereziki Kantauriar isurialdean, temperatura minimoek behera ingo 11 gradu bitartean arrendituko dira, maximoek aldez antzeko baloretan jarraituko dute, Kantauriar isurialdean 19 eta 24 gradu bitartean arrendituko dira, unere batentxokoren batean gorago geratzea ere baztertu gabe, ego isurian 17 eta 21 gradu bitartean geratuko dira, temperatura maximoetan basuenak Araba eta Nafarroa erdialdean neurtuko dira, altuenak aldiz, kostaldean. Aria. Gure etxean zaude. Zaindu. Astigarragako eta Hernaniko udalak. Kultura eta hizkuntza politika sailak, hizkuntza politikarako sailburu ordetzak diruz lagundua. Goizeko 9 eta 7 hemen jarraitzen dugu Naiz Irratiko informazioaren arian analisi mailaren tenorean, gaurkoan Naiz eta Garako lankidekin eta aipatzen genbiltzan otsailaren 23ko estatu kolpe saiakeraren dokumentazioa desklasifikatu dela, baina honek ere besterako bidea edo atea zabaldu duela iradoki daiteke edo horixe behintzat aldarrikatu zion Mertxe Izburuak atzokoan Pedro Sánchezi, baina honek ez du argitu bere gobernuak 1976ko martxoaren 3ko dokumentuak, 78ko San Ferminak, Naparra, ala Mikel Zabaltzaren kasuak edo Batallon Basko Espainol eta Galen kasuak desklasifikatuko te dituen. Mertxe Aizpurua Euskal Herria Bilduko diputatuak kontrol saioan Sánchezi galdetu dio, ea Euskal gizartearentzat interesekoak diren dokumentuak ere desklasifikatuko te dituen. Por ello le pregunto si desclasificará la documentación relativa a todos estos casos como esperan las familias y la ciudadanía vasca. Aizpuruak positibotzat jo du otsailaren 23ko paperen desklasifikazioa, frogatu delako dokumentu horiek desklasifikatu daitezkela borondate eta erabaki politikoz. Sekretupean mantentzen diren hainbat gertakari zerrendatu ditu.
Lo ocurrido el 3 de marzo en Gasteiz con el asesinato de 5 trabajadores, del que ahora se cumplen 50 años, está bajo secreto e impunidad. La actuación policial criminal en los Sanfermines del 78 y la muerte de Germán Rodríguez, bajo secreto e impunidad. Las torturas y el asesinato de Miquel Zabalza, la desaparición sin esclarecer de José Miguel Echeverría Naparra o todos los documentos y oscuros misterios sobre el Batallón Vasco Español o los GAL y su famoso señor X. Todo bajo secreto, todo bajo un manto de impunidad. Sánchezek ez du erantzun zer egingo duen sekretupean mantentzen diren dokumentuekin eta uztailean Espainiar Exekutiboak onartu zuen informazio sailkatuaren legea babestea eskatu du. A mí lo único que me gustaría es pedirles a los grupos parlamentarios de esta Cámara, la mayoría de esta Cámara, que durante este periodo de sesiones que acaba de arrancar, en el año 2026, podamos por fin tener una ley contemporánea, democrática y que efectivamente suponga la derogación de esa ley preconstitucional del 68 del siglo pasado. Hortxe, Pedro Sánchezek aldarrikatu duena, hain zuzen horixe bera, gaurko honetan legebiltzarrean martxoaren 3 buruzko mozioan eztabaidatzeko aukera ere izango da horri buruz, zehazki sozialisten edota Eusko Alderdi Jeltzaleko kideen zuzenketek jasoa dute, zehazki Espainiar diputatuen kongresuan akordio bat ere berretsi dadila sekretu ofizialen legearen erreforma bideratu ahal izateko, baina aipatu dugu, bereziki aukera ezberdinak daudela. Batetik proposatu den lege horretatikan, baina orain, otsailaren 23ko dokumentazio hori ez da desklasifikatu lege hori martxan dagoelako, baizik eta Espainiar Exekutiboak borondate politikoa izan duelako. Hitza, ekintza bihurtu da. Eta, Iraia, jakin nahi dut, zer iruditzen zaizuen, borondate hau, edo behintzat lehenengo pausoa eman ostean, orain, argudioa beti hor dago, egintzen, orain beste hainbat egiteko eskatzea, nun dago arazo, ezta? Hori galdekatu dezakete martxoak 3 eta beste hainbat eragileak. Bai, noski ez, gainera esango nuke Euskal Herritik bereziki, aspalditik egon dela pixka bat eskakizun hori edo exigentzia hori, neurri handi batean hemen gure historio propioa daukagulako ez, eta hemen gauza asko gertatu direlako eta gauza asko daudelako oraindikan ere argitzeko ez, baina uste dut ezin garela ere borondate kontu horretan gelditu ez, hau da, hemen badago asko argitzeko ez, eta lehen hitz egiten genuenean atzo desklasifikatu ziren dokumentu horietaz guztietaz, ez? Eta galdetzen zenuenea Juan Carlos Borboikoaren inguruko irudi aldatu ote denez, eta Martxelok aipatzen zuen zurik eta operazio bat ere egon zitekeela horrez, eta konspiranoiko dituzu zeuen buruak, ez, baina uste dut nik ere hortik badudala pixka bat, ez, zentzu horretan. Eta argi dago hemen erresistentzia asko egon dela urteetan zehar, eta oraindik ere badagoela, ez? Gaur irakurtzen nuen Karanetan naizen, ez? Argitaratu dugun elkarrizketa bat Paco Ferrandiz antropologarekin, eta aipatzen zuen, ez? Olatu atzerakoi honen aurrean, ez? Etengabe aipatzen ari garen joera azten ari den joera horren aurrean, ze garrantzitsua den memoria ariketak egitea, ez? Eta memoria alik eta modu pedagogiko eta egokienean egitea, ez? Azken finean, badelako ere atzetik datozen belaunaldiei gertatutakoa ondo eta zinez dauden datuak emanda erakustea, ez? Eta uste dut, eskakizun hori hor dagoela, ez? Atzo ikusi genuen beste behin ere egin zutela eskakizun hori hemen gertatutako hainbat eta hainbat gauzei buruzko argi bideak emateko, baina tamalez borondateaz ari gara hitz egiten, eta uste dut, ez dela zilegi eta horrek ezer gutxi ekarriko duela, ez, hainbestek eskatzen gaituen egoera honen aurrean. Alaia? Bai, nik uste dute kasu honetan importantea hori dela, ez, borondatea egotea, eta garrantzia ematea, bai otsailaren 23an gertatu zenari, eta baita, ikusi dugunez, argitu gabe dauden beste hainbat eta hainbat kontu hoiei, ez? Nik uste dut hori garrantzi eta lehentasunen arteko desberdintasun bat dagoela horrez,
eta horretan datza borondate politikoa egotea, ala ez. Beraz, ikusiko dugu zer gertatuko datozen urteetan, baina ez dakit, martxoaren 3az 50 urte pasa dira dagoeneko, eta oraindik ez dute, familiek ez dute azalpenik jaso, eta ez da bat ere argitu kontua, beraz ikusiko dugu itxaron beharko dugun beste 50 urte, edo lehenago argitukote den, eta inoiz argitukote den. Baina, importanteena da, hori, memoria mantentzea, eta beste 50 urte pasatzen badira ere, herriak ez hastea gertatutakoa, eta azten ez badugu, borondate hori lortuko dugu, eta lortuko da, gizartean mantentzen bada aldarrikapena, lortuko da aurrera pasoren bat ematea. Eta Martxelo, zuk zer diozu? Nik uste, aipatu ditugun kasu guztietako familiek urteak daramatzate eskatzen dokumentuak desklasifikatzeko. Nik uste, azken urteotan egin dituzten agerraldi guztietan, mai gainean jarri duten aldarrikapen bat bai dala. Eta, sekretuen legean, nik uste, gogoratu beharko nuke ere, oso zurruna eta zorrotza dala, eta baita ere, fasismo garaian onartutako legea dela, ez beraz, lege fasista baten pean gaudela esan genezake, inolako beldurri gabe, ez? Ni uste, honen konponbide nagusia, sekretuen legea bera aldatzearena dala, ez? Eta horretan, uste ere, gogoratu beharko genukela ere, AJak ere, hor lan dexentere egin duela, hori eskatzeko, ez? Baina beti gaude betikoan, azken finean ere, kongresuan hori lortzeko gehiengo nahikoa badago, baina ez du aurrera egiten, ez? Eta hor gaude hor blokeo gora batean. Azken finean ere, legea aldatu gabe, dokumentuak desklasifikatu daitezkela ere, frogatu da, aste honetan, atzo frogatu zen, ez? Eta azkenean, kauso guzti hauetako dokumentuak mai gainean edo plazara ateratzea, gobernuaren borondatean menpe dago. Eta nahi izango balu, aipatu ditugun kasu guztien dokumentuak argitara gain daitezke. Legea aldatu gabe, ez, gobernuaren erabakiaren gatik. Horretan gaude, blokeo egoera batean gaude, azken finean otsailaren 23ko dokumentuak desklasifikatu dira, behar gobernuak horretan interesa zuelako, baino beste kasu guzti hauek hor daude sekretupean, eta hor bai daudela operazio militarrak edo estatuko segurtasun indarren parte hartze zuzena guztietan, ez? Eta berba da hori da, oraindik sekretupean edo estalian mantendu nahi dana, baina azkenean ere atzo ditzutena egiteko ahalmen guztia daukate aipatu ditugun kasu guztietan. Aipatu duzue, borondateaz ari garela, memoria mantentzea edota betikoan eta blokeo geran, bain zuzen, 3 deskribapen hauekin lotutako albiste izango dugu gaurko honetan, zehazki, Eusko Legebiltzarreko osoko bilkuran EH Bilduk eta talde mistoa Sumarrek martxoak 3 elkarteak eta San Fermines 78 elkarteak abian jarritako estatua erantzule el Estado kanpainari babesa emateko ekimena eramango dute. Bertan, mozio honetan aipatzen da Eusko Legebiltzarrak Espainiar gobernuari eskatzen diola aitor dezala estatuak erantzukizun nagusi eta zuzena duela Gasteizen 1976ko martxoaren 3 eta Iruñan 1978ko San Ferminetan egindako krimenetan. Honi zuzenketa aurkeztu diote EAJ eta PSek, zehazki EAJaren zuzenketan aipatzen da
Eusko Legebiltzarrak Espainiako gobernuari eskatzen diola aitor dezala estatuak erantzukizun nagusi eta zuzena duela 1976ko martxoaren 3 eta 1978ko San Ferminetan Gasteizen egindako krimenetan eta adierazpen ofizial bat egin dezala maila gorenean erantzukizuna bere gain hartzea jasoko duena, eta azkenik sozialistek ez dute honi buruzko aipamena egiten bere zuzenetan. Aipatzen da, memoriaren, biktimen memoriaren berreskurapena eta duintze eta transmisioa, martxoak 3ko Zaramagako fundazioa, 50. urte hurrena, edo eta lehen aipatzen genuen sekretu ofizialen lege moldaketa hori. Horrakaso, esanguratsua izango dena da, gobernua sustengatzen duten taldeek EAJak eta PSek ezberdin bozkatuko dutela gaurko honetan, eta agian gehiengo bat egon daiteke, edo akaso elementu guzti horiek puntuz puntu bozkatuz gero, edo ikusi beharko da, zer gertatzen den EAJaren zuzenketa horrekin. Eta aurre ikusten duzue, gaurkoan Legebiltzarrak eskatuko diola Espainiar estatuari erantzukizun horiek aitor ditzala, Iraia? Martxelok aipatu du ez, eta hala da, azkeneko urteetan ikusi dugu Madrilgo Kongresuan Eusko Alderdi Jeltzaleak ahalegina berezia egin duela ez, edo askotan mahai gainean jarri duen auzia dela sekretuen legearena ez, eta kasu honetan, ez dakiz zer gertatuko den Gasteizko Legebiltzarreko bozketa horretan edo tramitazio horretan, baina argi dago, gai hau badela PSE nolabait ere, deseroso jartzen duen gai bat, ez? Azken finean eta lehen aipatzen genuen, ez? Atzokoa ikusita, frogatu dela, ahalmena egon badagoela, ez? Zenbait dokumentu argitara emateko, ez? Eta gure historian zehar gertatutako hainbat gertakariren inguruan datuak publiko egiteko, ez? Ahalmena noski badagoela, baina ez, Martxelok esaten zuen bezala, borondatea ari gara, eta nik zalantza asko ditut estatuaren implikazio zuzena, ez? Edo estatu bortizkeriari lotutako kasu hainbatetan borondate hori existituko denik, ez? Eta uste dut hor dagoela arazoa, eta argi dago, kasu honetan Alderdi Sozialista nahiko leku deserosoan kokatzen duen gai bat dela, ez? Eta horre, hasieran aipatzen nuen bezala, oraindik ere historikoki ikusi ditugun erresistentzia asko ikusiko ditugula uste dut nik, ez? Tamalez, hala dela esango nuke. Martxelo? Bai, mozioak garrantzitsuak dira, eta martxoaren 3ko gertakariak orain 50 urte beteko dituzte, eta urte hurren borobila da, beraz hori gogoratzea ez dago gaizki, ez? Eta erakundetara kaleko aldarrikapenak eramatea, inoiz ez dago gaizki, baina ni uste ere kontuan izan behar dugula deklarazio gutxetan gelditzen diren mozioak direla, ez? Estatuari eskatuko diogu, gobernuari eskatuko diogu, salatzen dugu gertatutakoa, eta ez? Eta horrelako mozio ugari izan dira, Zabaltzaren kasuan, Jorrabendiko kasuan, 1978ko San Ferminen kasuan, urte hurrenetan edo horrelakoetan, udaletan, parlamentuetan, eta luze batean, ez? Baina, uste, gai guzti hauek badukatela lehen aipatu duguna, ez? Olako plasmazio praktiko bat, ez? Paperen desklasifikazioa gauza erresa da eta gauza egingarria da. Eta hori da, ni uste, kasu guztietan familiek edo ingurukoek eskatzen dutena. Eta bere eta berriz ikusten ari gara, urteak pasatzen direla, familia horietako batzuk zoritxarrez hil direla, eta ez dutela ikusi bere kasuen inguruko justizia edo behintzat egia plazaratu denik, ez? Eta ni uste hori ere oso salagarria dela, eta azken finean, bene eta berriz komentatzen ari garena, borondate politikoaren kontu baten aurrean aurkitzen garela. Gobernu espainolak kasu guzti hauen inguruan argitzeko borondatea edo nahia izango balu, dagoeneko argituak izango ziren hein handi batean. Gero arazoa da, ze ondoriok izango dituen egi horrek jakiteak, ez? Baina azken finean uste
esan bezala, oso ondo daudela horrelako mozioak onartzea, baina ni uste familiek ekintzak ere eskatzen dituztela eta ez bakarrikan deklarazioa. Hala ja, atzo izan zinen, martxoaren 3 bizi izan zuten Rose Iñigo, Arturo Bal Olmo eta Txato Subiesen hitzaldia jarraitzen. Aipamenik edo egin zuten errekonozimendu aitorpen eskaera horretaz? Diozu hori, legebiltzarrean eztabaidatuko denaren inguruan? Bai, bueno, orokorrean, errekonozimendu eta aitorpen eskaeraz. Bai, bueno, hori beti egiten da, ez? Behintzat, martxoaren 3 inguruko ekitaldietan beti egoten da hor aldarrikapen hori, ez? Ze, azkenean, alde batetik importantea da azaltzea gertatu zena eta nolakoa izan zen egun hori, eta baita ere aurreko hilabeteak eta osteko egun eta hilabete horiek, urtea orokorrean, baina baita ere, gertatutakoa azaltzeaz gain eta testigantza horiek konpartitzeaz gain, beti egoten da hor aldarrikapen hori, ez? Egia jakiteko behar hori oraindik ere badago biktimen artean, baina baita ere Gasteizko herriaren artean, ez? Oso urtero aldarrikatzen da manifestazioan ikusten dugu eta justo martxoaren bueltan egiten diren ekitaldi guztietan ikusten dugu, Gasteizko herri oso inplikatuta dagoela aldarrikapen horretan, eta beti egoten da hori, ez? Nik uste dut dela falta dena apur bat 50 urte pasa dira eta falta dena hori da, ez? Behintzat egia jakitea edo apur bat argitzea gertatu zena eta baita ere nork izan zuen ardura eta justizia lortzea ere importantea da eta aldarrikatzen den zerbait da. Hementxen utziko ditugu memoria kontuak gaurkoz luz eta zabalitza egin dugula, baditugu bestelako aipatu beharrekoak. UEMak Euskara bizi berritzeko lurralde estrategia aurkeztu berri baitu, lehentasuna arnasgunen eta eremu euskaldunen gainbera iraultzea da, eta bide batez bizi berritzea arlo guztietan. UEMako Martin Aramendi, lehendakarirekin izan da Oñatzaizburu. Euskararen egoerarekin kezkaturik eta berau iraultzeko asmotan lurralde estrategia aurkeztu du UEMak. UEMak dakizuenez gaur egun 120 udalerri euskaldun bintzen ditu eta gutxi gora bera 350.000 biztanleko lurgune euskaldunaren erakusle da. Puntu horretatik badu zer esana eta zer egina eta zer eragina biztan den moduan. Honen inguruan hitz egiteko gurean Atango alkate eta UEMako lehendakari Martin Aramendi dugu. Martin, kaixo egunon? Bai, egunon. Beti ere lurralde estrategiaz hitz egiten dugunean, hitz egin beharko dugu testu inguruaz eta zeri erantzuten dion, ezta, lurralde estrategia honek. Nolakoa dela esango zenuke momentu honetan testu ingura batipat eta beti ere UEMan zentratuta, UEMako kide diren udalerri hauetan. Bai, atzo aurkeztu genuen Hernanin, eta han ere esan genuen ez da, azken hamarkadetan lan handia eginda, Euskararen bizi berritzean, baina argi dago, hizkuntza gutxitua izaten jarraitzen dugula, eta gaur egungo joera soziolinguistikoak iraultzen ez baditugu, azken boladan egin diren ikerketek erakusten dute, geldialdi batean sartuta gaudela, eta geldialdi hori galera bihurtzeko arriskuan, edo nik uste kasu batzutan bihurtzen hasita ere badagoela. Eta horrek, alarma guztiak piztu ditu, azken hilabeteotan, euskalgintzan oro har, eta baita noski UEMan ere, eta hoxe, esan bezala Euskara larrialdi egoeran dago, eremu euskaldunenean ere, eta arnasgunetan ere, egoera kezkatzeko modukoa da, eta hor, testuingurua aipatu diazu eta iazko uztailean, 2025 uztailean, UEMaren enkargu ziadeko egindako proiekzio demolinguistikoa aurkeztu genuen, norantzu da Euskara, Ego Euskal Herria 2036 izenburua duen ikerketa, eta han ere, etorkizun iluna erakusten zuen, lurgune euskaldunenarentzat ere, beti ere, eta hori ere azpimarratzen dugu behin da berriz, beti ere, egoerak bere horretan jarraitu ezkero. Joera soziolinguistikoak aldatzen ez baditugu,
2036an arnasgunirik gabe geratuko ginatekeela aurreikusten zuen proiekzio linguistiko horrek. Gero, udazkenean, urrian, arnasgunen eta hizkuntza gutxituen garrantziari buruzko nazioarteko konferentzia, egin zen Azpeitian, eta, ekartu ginen, jende asko elkartu zen, bateko eta besteko soziolinguistak, hizkuntzalariak, hizkuntza euskara teknikariak, hizkuntza politiketako arduradunak, euskaltzaleak, eta haitu ginen bi egunez, hainbat ponentzia aurkeztu ziren, ondorio batzuk ere atera ziren, eta ondorio horietan, antolatzaileek, amaierako ondorioetan, gogorratu ziguten, arnasguneak osatsuntsu izatea giltzarri dela, hizkuntza gutxituak bizi berritzeko. Euskararentzat lurralde estrategia ere behar dugula, azpimarratu zigutenan, eta hoxe, harrezkero hori prestatzen aritu gara, gaur atzo aurkeztu denen proposamen hori prestatzen aritu gara, eta, martxan jarri dugu, aurkeztu dugu, eta lanean jarraitzea tokatzen da. Zenbaterainoko kezka izan zen batez ere, SIADeko egindako proiekzio demolinguistiko hori, uemarentzat, esan nahi dute, aipatu duzulako, bazirudien, arnasgunea zirela, euskara mantentzeko giltzarri nagusietako bat, eta haiek ere kolokan ikusteak, pentsatzen dut, zimenduak ere mugituko zituela. Ni neu herri txiki bateko, edo txikien artean igual ertain bateko alkatea naiz, eta honek 1700 biztanle ditu, eta azken batean, SIADeko egindako proiekzio demolinguistiko horrek baieztatu egin digu gure begi eta belarriekin ikusten eta entzuten genuena, sumatzen genuen, ikusi ez ditugun egoerak ikusi ditugu gure herrian, kalean, umeak eta gaztetxoak euren artean erderaz, eta holako lehen pentsaezinak edo sinestezinak ziren egoera, azken urteotan ohiko xamar bihurtu zaizkigu, eta hori pixka baieztatzera etorri da, bai gurean, eta bai gurearen antzeko beste herrietan, eta badakigu soziolinguista eta hizkuntzalari guztiek esaten dute, arnasguneak ze garrantzitsuak diren hizkuntza baten bizi berritzean, ezinbesteko papera jokatzen dute, azken batean herri horietan ekoizten edo produzitzen da euskarari gehien egunean zehar, baina ez hori bakarrik, herri horietako biztanleak beste herrietara, beste lantokietara, ikastetxeetara edo beste eremu batzuetara joaten direnean ere, eragina dute, eragin positiboa dute noski. Eta hori ere, galtzeko bidean ikusteak, atzera ezineko edo oso egoera larri batean jartzen du euskara, eta hori da, kezka, eta hori iraultzeko asmotan gatoz, ari gara. Nola baitez, agian ez zitzaion importantzia handirik eman arnasgune hori mantentzeari, eta oain, proiekzioa ikusita hor ere azpimarra eta politika ezberdinak martxan jarne dituzuela, dirudi. Uematik hitz egin dezagun, aurkezturiko lurralde estrategia horretaz ongi baderitzozu. Kasu honetan, zeri erantzuten dio edo zein du jo puntuan, Uemako lurralde guztiak, kasuistika guztiak, zeri erantzutera dator batez ere? Pixkat, filosofia da, oain arte, azken hamarkadetan egin den hizkuntz politika izan da bat eta bakarra, denentzako hizkuntz politika antzekoa, eta hor gure herriak, udalerririk euskaldunenak, arnasguneak eta pixkat aztuta, edo ez dut esango baztertuta, baina bazirudien hor dena egina zegoela, Eta guk, lurralde estrategia honekin aldarrikatzen duguna da, bi ideia nagusi, ditu oinarrian, batetik, lehentasuna arnasguneetan eta lurgune euskaldunenean jartzen dugu, hoien gainbera iraultzea eta hoiek indartzeko bidean jartzea da, helburu nagusietako bat, eta bestetik, hizkuntza politika lurralde ikuspegitik planifikatzeak, euskara biziberritzeko prozesua azkartu eta eraginkorrago bihur dezakeela. Bizkat lehen esaten nuen, gure herrietan egiten diren euskalduntze klaseek eta aukera ematen digute guantxe bertan, eta honen daukagu talde bat, kulturartekotasunaren baitan urrian martxan jarritzena, 11 ikasle dabiltza, eta oso eragin positiboa izaten ari da, eta aukera daukate euskaldentzu prozesu hori gurea bezalako herrietan azkartzeko, kalean praktikatzeko, eta hori da esaten duguna, hor egiten diren, nolabait esan da, inbertsioek berehalako emaitza ematen dutela. Horrek ez du esan nahi noski, beste udalerri hain euskaldunak ez direnetan eragin behar ez denik. Eta hain justu ere,
bost irizpide edo jaso ditugu, irizpide nagusi jaso ditugu lurralde estrategia honetan, eta lehenbizikoa hoixe da, Euskararen lurralde eremu guztietan eragin behar dela. Ahalegina indartuz eta toki guztietan estrategia egokiak garatuz. Hau da, toki bakoitzari bere neurriko edo berari egokitutako estrategia. Ados. Hor estrategia horretan pentsatzen du izango direla politika publikoak, ez da batetik udalak eta bestetik eragile sozialak eta herriko taldeak guztiak bat harturik ez da joango liratezke, bai. Hori da. Eta bost irizpide dira, lege babesa eskatzen dugu, eta, atzo ere aipatu genuen ez da, hainbat ertz ditu, lurralde estrategia honek, eta horiek guztiak, orain hemendik aurrera, bateko eta besteko eragileekin hitz egin, landu, eta adostu egin nahi ditugu, ez da? Ez da, proposamen hau, proposamen itxi bat, proposamen irekia da noski, bide luzea du oraindik egiteko, eta orain, hemendik aurrera, datozen asteetan eta hilabeteetan asmoa da, batzuen eta besteen ekarpenak jasotzen eta adostasunak lortzen saiatzea. Horretarako, hor hainbat hitzordu dagoeneko jarri ditugu, bai alderdi politikoekin, erakunde publikoekin, euskalgintzako eragileekin, eta horretan ibiliko gara. Proiektu hau edo lurralde estrategia hau aurkeztu, haien iritzia jaso, haien ekarpena jaso, eta alden neurrian kontuan hartu, eta horiek praktikan jartzea izango da, gero hurrengo urratsa. Aipatu duzun, azken kontu bat, aipatu duzun lega babes horretatik, biztan da, udalerriek eskuduntza batzu dituztela, eta etortzen ziren epai eta bestelako legeak askotan ez, bete beharra eta ezin hortik atera, bestela ondorio kezkagarriak edo kaltegarriak bueltan etor daitezkelako. Zentzu horretan, oroar badakigu, Euskal Herria erakundeen partetik, lege babesa edo izaten diren sententzia eta guztien inguran badela horrelako esango genuke adostasun bat, ez da? Horri irauli behar dela, baina UEMatik zer da zehazki aldarrikatzen diezuena, aipatzen ari garen legeak egiten dituzten eragile hauei, zer nahiko zenukete lege geriz hori ziurrago izatea, zuek euskaraz bizializateko. Ez da, guk ere ez dugu haindik zehaztu, ez dugu idatzi, baina, guain, aipatu dudan alderdi politikoekin eta sindikatuekin eta euskalgintzako eragileekin egingo dugun ronda hortan hori ere aipatuko dugu, ezta? Eta hori ikusiko dugu, ze jarrera dagoen beste aldean eta ze urratxe egin ditzakegun. Badakigu EAN badaudela bi lege proposamen, bat EAJ-arena eta beste EH Bildurena, hor ikusiko dugu, hor aurrera ateratzerik izaten den, horietako bat, edo biak edo, baina, UEMan Nafarroako herriak ere badaude, iparraldea ere hor daukagu, eta guk denei erantzun nahi diegu, eta, elkarrizketa horietan planteatu edo ikusi nahi dugu, hori alderdi politikoek ze joera duten, eta, lege babes honetan urrats gehiago egiteko modurik ote dagoen. Badakigu, Katalunian eta Galizian eta, han onartuta dituzten legeak ez dituztela auzitan jarri, eta orduan, haien antzeko zerbait edo haien baino zerbait aurreratu xeagoa, oain gertatzen ari zaigun oldarraldi hau behin betiko bukatu eta alakorik gerta ez dadin. Gertutik jarraituko dugu gai hauea, zer nolako bilakera izaten duen Martin Aramendi, UEMako lehendakari eta tango alkatea. Eskerrik asko guren izateagatik, egun hona izan. Zuei eskerrik asko agur. Bi oinarri eta bost irizpide Euskararen plan horretarako, bi oinarriak dira lehentasuna arnasguneak eta lurralde euskaldunenak izatea, eta baita politika lurralde ikuspegitik egitea, eta bost irizpide horien artean aipatu genitzake, aldarrikatu dutela euskararekiko ahalegina leku guztietan egitea, eta lege babesare eskatuko dutela. Beste urrats bat ematea testuinguru honetan. Nola ikusten duzue plan hau? Martxalo, zurekin hasiko gara. Beharrezkoa da, ze ikusten ari gara, euskararen kontrako oldarraldi juridikoa badagola, eta horri buelta ematea beharrezkoa izaten dela. Zentzu honetan, arnasguneak berebiziko garrantzia dutela euskaraz bizitzeko eskubidea bermatu ahal izateko, eta horri bultzada ematea, horrela pauso importantea izango litzateke. Honetan ikusi beharko da, zenolako adostasunak lortzen dira, zenolako minimoak adosten dira, baina horrelako bultzada bat ematea UEMaren partetik, bereziko garrantzia duela, esaten denuen bezala, euskararen normalizazioan geldialdiak eta atzera pausoak ematen ari direnean, eta
garraldi larri bat baiatzen ari garenean. Araia? Bai, bueno, niri importantea iruditu zait, hori azaldu duena, ez? Bi ideia hoietako bat dela, arnasgunen gainbera iraultzea eta arnasgune izan diren eta diren herri horietan baita ere euskara biziberritzeko neurriak hartzea eta neurri bereziak hartzea eta desberdinak izan daitezela, hori, arnasgune diren herrietan eta euskarak beste egoera batean dagoen herri horietan, ez? Eta lurralde estrategia horren barruan orain arte herri guztientzat antzekoak izandako neurriak apur bate gehiago bereiztea egoeraren arabera. Gero bai lege babesa beharko dute eta ikusiko da, berak aipatu du, ez? EAen egoera bat dago, Nafarroan beste bat, eta gero Ipar Euskal Herrian beste bat, ez? Beraz, oztopo hoiekin beharko dute, beharrezkoa izango da, lege babes hori bermatzea aurrera pausoak emateko. Zurekin itxiko dugu ronda, Iraia. Bai, ez, nik uste beharrezkoa dela, ez, zenbait aldaketa egitea, edo zenbait urrats ematea, ez, Martxelok zioen bezala alde batetik, badagoelako erasoaldi edo larraldi hori, ez, eta bestetik ere, ikusi direlako zantzuak apur bate kezka edo zabaldu dutenak, erabilerari lotuta, ez, eta zenbait aldaketa ere eman dira, ez, sozialki edo bizi izan dugune egoera, ez, aldatu egin delako, ez, eta hor nik uste interesgarria dela, ez, Martin Eramendik aipatzen zuen orain arte hizkuntza politika bat eta bakarra izan dela, ez, eta, pixka bat lurralde ikuspegi hori eman, eta, arnasguneak lehenestea batetik, baina baita ere, pixka bat tokian ere ikusi zein den egoera, eta, aktibatu beharreko bideak ere aktibatu egoerari edo tokiari egokituta, ez. Nik uste oroar, eta oldarraldiaz hitz egiten genuela aprobetxatuta, ez, badago ideia bat, ez, eta duela hilabete batzuk kontseiluak antolatutako jardunaldi batzuen bueltan aipatu zuen Idurre Eskisabelek, ez, eta pixka bat etengabe bidali nahi diguten, ez, hainbat sektoretatik pixka bat euskarak zatitu egiten duela, ez, edo euskarak desberdintasun egoerak sortzen dituela, ez, edo eragiten dituela, ez, pixka bat horrekin daude, ez, edo hori nahi dute nolabait ere zabaldu hainbat sektoretatik, eta uste dut oso interesgarria dela, ez, eta lanketa bate egiten ari dela azken denbora honetan oso interesgarria, eta da zabaltzea justu kontrako ideia, ez, hau da, euskarak kohesiorako tresna izan behar duela, ez, kontutan izan da gure gizartean eman diren aldaketak, eta ez, horrelako egitasmoekin ere egin nahi diren, berrikuntza edo aldaketa horiekin batera, pixka bat hortik egitea, ez, euskara dela, gure hizkuntza dela, ez, guk daukagune, altxorba dela, ez, baina ez bakarrik zentzu kulturalean, baizik eta, eskubide bat ere badaukagula euskarari lotuta, eta pixka bat horrek gure gizartea kohesionatu dezakeela, ez, eta uste dut hori barneratzen baldin badugu denok, ez, eta batez ere orain arte igual euskaratik hain gertu egon ez diren pertsona horiek, akaso lortu daitezkela aldaketa oso interesgarriak. Bai, batu beharra dugu ere, Yolanda Díaz ez dela presidente gai izango, ez da hurrengo hauteskundetan aurkeztuko, baina enplegu ministro karguan jarraituko du. Barkatuko didazue. Enplegu ministro karguan jarraituko du legegintzaldia bukatu arte, Sumar mugimenduan bere ordezkoa nor izango ote den argitu beharko da, Salva. Hilabetetan iragarritako urrats baten kronika izan da. Udazkenetik zurrumurruak entzuten ziren, Yolanda Díaz, Espainiako gobernuko presidente ordeak, Ezker Konfederalaren lidergoa utzi eta politikatik dimititu gabe presidente gai ez izatea erabakiko zuela. Egun hori iritsi da. Esta mañana he comunicado mi intención de no repetir como candidata en las próximas elecciones generales. Ministroak hausnartu du gainera, espazio aurrerako jari bizitza eta ilusio emateko bideak ireki direla berriro, eta horren erakusgarri izan dela Gabriel Rufianek eta Emilio Delgado diputatu madrildarrak egindako ekitaldia.
Lo que tenemos que hacer es ganar el país y tenemos que hacerlo juntas, desde todos los sitios. Es el momento de salir a ganar, es el momento de movilizarnos, de participar, de tomar la democracia con nuestras manos. Diazen gutunarekin ezker konfederala nork ordezkatuko duen eta Gabriel Rufianek PSOEren ezkerraldeko indar guztien fronte zabal moduko bat osatzeko saiakerarekin nola artikulatuko den ezin saiestuzko galdera zabaltzen da. Era berean, presidenteordeak ez du ministroen kontseiluan duen kargua utziko eta ez dio uko egingo nazioan itzeko Sumar diputatuen taldeko eserlekuari eta presidentetzari. Sumarreko iturriek naiz jakinarazi diotenez, dagoeneko saiatu dira ministroari irtenbide txukun bat ematen eta lanaren nazioarteko erakundeko edo enbaxadaren baterako aurkezten gobernua aldatu baino lehen. Esanguratxo ere, azkeneko xetasun hori Daniel Galbalizik jakinal izan duena, irtera bat ere bilatzen ari direla, Yolanda Díazentzat, eta ez dakit, zer iruditzen zaizue, pixkate ibilbide luzea izan du Yolanda Díazek, aldarrikapenak bereziki ere, bere azken mezu horretan, enplegu arloko borrokarekiko. Ez dakit, nolako balantzea egingo zenukete Iraia? Bueno, nik uste Yolanda Díazek, izan badituela bere merituak, noski lan bat egin du, horre, beti esaten den bezala, alderdi sozialistatik ezkerrera dagoen, sektore horren izenean edo, baina, argi dago azken finean, eta hortaz ere ez dago salbu, uste dut, urteak dara matzagula ikusten hain zuzen ere sektore horretan, ematen ari den gainbehera boto aldetik argi eta garbi, baina baita ere uste dut politikoki daukaten atxikimenduari lotuta edo uste dut horre mandela alde batetik maila organizatiboan edo horre egon diren alderdi politiko ezberdinen artean, ezin ulertuak, ezin ulertu batzu gainera publikoki, erakutsi direnak eta zutenak gehiegi lagundu ere pixka bat hor egoerari buelta ematen edo pixka bat mugimendu hori egonkortzen, eta horrek nahita ez ere eragin duela desatxikimentu bat, edo nola baiteko nekea, edo ez dakitere nola definitu, eta argi dago ez dutela asmatzen horri nola buelta eman, hor kokatu behar dugu ere Gabriel Rufianek abiatutako ekimen hori edo proposamen hori, baina uste dut orokorrean falta dela pixka bat pausatu eta erabaki zer dagoen edo zer egin daiteken ezkerretik edo ezkerragotik, eta harriak bota gabe edo errurik bota gabe, baizik, uste dudalako badagoela ere aukera bat Espainiar estatuan ezkerrak gehiago egiteko edo pixkat gehiago batzeko edo indar handiago bat irabazteko, baina badago zerbait momentu honetan ezin hori agerian uzten duena, eta batzo ikusi duguna da Yolanda Díazen erabaki hori, baina erabaki hori ez da zerbait isolatua edo ez dut uste denik berari bakarrik dagokion zerbait, baizik eta oroar mugimendu horretan dagoen ezin batetik datorren beste gertaera badela. Gabriel Rufianek ekitaldian aipatzen zuen konplexuena zela atzera pauso bat egitea. Ez dakit agian uler daiteken edo interpretatu dezakegun Yolanda Díazek bere denbora bukatutzate ematen duela. Ez dakit, alaia, akaso konplexuena ere izain daiteke hau, une honetan jakitea atzera ematea, atzera pauso hori ematea, baina ikuste ere, ea norren partetik etorriko den ordezkoa? Bai, Yolanda Díazen erabaki honen atzetik egon beharko da, eta suposatzen dut egongo dela beste erabaki bat hartuta, etorkizunera begira, eta ikusteko nork hartuko duen bere nolabait erreleboa, edo bestela topatuko ote duten eragiteko beste modu bat, atxikimendu hori, galdutako atxikimendu hori berreskuratzeko edo behintzat apur bat gehiago indartzeko, baina
hor utxune bat dago, bete behar dutena, eta momentuz ez dakigu, baina ikusiko dugu nork hartuko duen honen, ez dakite, Gabriel Rufián izango den ala ez, edo bintzat nork hartuko duen sektore honen lidergoa edo nork berbideratuko duen sektore honen norabidea, bintzat. Martxelo, zu ausartuko zinake aurre ikuspenen bat egitera erreleboari dagokionez? Ez, nahiko prozesu komplikatu batean daude, ez? Eta, Yolanda Díazen figura aztertzerakoan ustez paradogikoa dala, ez? Alde batetikan ministro bezala, ustez, aurrera pausu importanteak eman ditula, adibidez, gutxieneko soldataren igoarekin, lan erreformarekin ere, aurrera pausu importanteak eman ditu, baina alderdi edo mugimendua eratzerako garaian oso balantze negatibo batean kokatu behar du. Ezkerreko mugimendu antolatzeko jarduera horretan izugarrizko gabezia izan ditula Yolanda Díazek. Eta hein handi batean ni uste amortizatua zegoela alor horretan. Ni uste batasunerako deia dagoenean, ni uste Yolanda Díazen figura Irene Monterorena edo Pablo Iglesiasena bezala dagoeneko ez dutela batzen eta banaketan areagotzen dutela. Zentzu horretan ni uste Yolanda Díaz alboratua izango zala, jakina zala. Azken finean, 2015 olatua pasatu denean, estatuan ezkerreko mugimenduek beste parametro batzuetan antolatu behar dute beraien mugimendua, eta ni uste hori beharrezkoa dela, azken finean ez bakarrikan estatu mailan, baizik eta ere Euskal Herrian ere, adibidez Nafarroako kasuan, sektore horren aportaziorik gabe oso zaila da, politika aurrerakoiak edo gobernu aurrerakoiak, udal aurrerakoiak antolatzea. Pata hori edo zutabe hori beharrezkoa da, azken finean akordio zabalak lortu ahal izateko. Orain ze gertatuko da, ni uste sektore horren estatu mailan batez ere erakutsi duen gabezi bat izan da, izugarrizko botere elektorala zuela, baina azkenean ezin izan dutela mugimendu bat eratu. Militantzia klasikoa batzutan zalantzan jarri izan da, horrelako moda berrien aurrean, baina uste militantzia klasikoak ere ematen dizula horrelako jendearekiko atxikimendu bat, kaleetan presentzi bat izatea, azken finean ezkerreko mugimenduek beti izan dutena, eta badirudi orain modaz pasatuta zegoena, ni uste hori berreskuratzea bere biziko garrantzia izango duela estatu mailako ezkerrarentzat, eta beharroa da ezakit nola antolatuko da, azken finean Podemosen uholde guzti hori pasatu da, Izquierda Unida bezalako alderdi bat edo koalizio bat suntsituko zuela esan zan momentu batzuetan, baina nik uste horren nik horre ikusten dudana mugimendu guztia, sektore politiko horretan Izquierda Unida behar bada dala antolakuntza logikoa duen bakarra, sumar mugimendua aritzen garenean zehazki ez dakigu zertaz ari garen estatuko hainbat lurraldetan, Eta Galbalitzik aipatzen duena, Yolanda Díaz enbaxadore gisa izendatzen balin badute gobernua agortua baino lehenago, ni uste bere ibilbidearen amaiera nahiko iluna edo kezkagarria izango litzatekela, ni uste ezkerreko ikuspegitikan askotan eta askotan salatzen dira birakariak eta antzekoak, eta ni uste bere ibilbidea horrelako batean bukatzea nahiko kezkagarria izango litzatekela, eta sektore berari ere kalte egingo liokela, zentzu horretan berriro ere hasi beharko du abokatu lanetan edo antzeko zerretan, baina egia da bere ibilbide politikoa ministro lanetan amaitzean ustete gauzarik logikoena izango litzatekela, mugimenduaren antolakuntzari kalte egin nahi ez bali badio.
Aipatuko dugu ere larun bat honetan hilaren 28an urteurren ospatuko duela ongi etorri errefuxiatuak herri plataformak, hamarkada beteko dute migratzaileen eta errefuxiatuen eskubiden defentsan eta Bilboko San Francisco auzoko Mariaren Bihotza plazan inauguratuko den lokal berrian egingo dute ekimena larun bat goizean. Urteurrenaren aurrerapen gisa zabaldu duten oharrean gogoratu dute 2016ko otsailean Europako herritarrak mobilizatu egin zirela Siriako gerra zela eta babes bila iesi zioazenen egoera salatzeko. Euskal jendarteak ere batekin zuen hainbat lekutan deitutako manifestazioekin eta deialdiaren ondoren ongi etorri errefuxiatuak herri plataforma eratu zen. Ordutik hona, ehunka dira ongi etorri errefuxiatuak elkarteak urte hauetan guztietan Euskal Herriko auzo, herri eta hirietan egin dituen ekintzak besteak beste, harrera duinaren, erregularizazioa administratiboaren eta errolda eskubidearen aldarrikapenaren inguruan. Horregaitik, 10. urteurrenarekin batera, herri plataformak topaketa bat deitu du 10 urteko erresistentzia ospatzeko eta jende eta erakunde gehiagorekin ekimenak bultzatzen jarraitzeko Bilboko San Francisco auzoko Mariaren Bihotza plazan inauguratuko den lokal berrian izango da ospakizuna. Elena Altuna, ongi etorri errefuxiatuak herri plataformako kidea telefonaren bestaldean dugu. Egunon? Egunon. 10 urteko ibilbidea egin duzue, ezakit, zer nolako balantzea egingo zenuke orain artekoaz? Balantzea, tristea da, baina, positiboa esango nuke, baina ez da positiboa geneuzkanero dauzkagun helburuak lortu direlako. Baizik eta oraindik, aurrera jarraitzeko animoak eta beharra ikusten dugulako. Ez dut esaten negatibo, baina hori gure helburua edo gure leloa da eskubide guztiak persona guztientzat eta edozein tokitan. Bide horretan gaude. Eta helburuen bilaketa horretan atzerritartasun legeak zenbateko eragina eta garrantzia izan du? Dauka. Hombre, gu argi eta garbi hemen Euskadin eta Estatu Espainolean atzerritartasun legeak erabakitzen du pertsonen eskubideak desberdinak direla, paperen arabera. Orduan noski daukala eragina. Pertsonen bizitzaren vulnerabilitate mailan, ez dauka zer ikusirik. Eta txarrena, niretzat kezkagarriena dala, como que onartzen dugula, Hemen bizitzea, nahiko orokorra da, gu hemen bizigera, eta, eta denoke onartuta daukagula denok ezin dugula izan, como que ezin dugula izan eskubide berdinak, eta hori da, oso kezkagarria. Bai Estatu Espainolean, bai Europa mailan, eta bai, Estatu Espainoleko politika dago Europako politiken barruan. Eta politikat eta legeak gero eta zorrotzagoak dira, gero eta gogorragoak dira, kanpotik datozen personentzat, baina ez turista bezala, kanpotik datozen personentzat, helburu lizito batekin, bere bizimodua hobestea, ez? Hor, ikusi duzue, 10 urte hauetan eraldaketarik egon denik, gizartearen pertzepzioan, errefuxiatuak diren pertsonekiko, ala migratzaileekiko? Hombre, hemen gure artean, ez dakit, gure, helburu hori esan dudan, helburu horretara joateko, gure lana gehien bat nahi dugu izatea ez dakit lortzen dugun, sensibilizazio maila, ez da gure gizartearen, eta orain ja hitz egiten dut hemen en pequeño, gure artean, gure gizartearen percepzioa gerota hobea izatea,
eskubideen alde, denon eskubideen alde. Ikuspegiko azkenengo estudioetan, hemen gure inguruko pertzepzioa gero eta hobea da, ez da medioetan agertzen dena, holan titular bezala, ez? Orduan, gure herrietan, auzoetan, harrera proiektuak daude, hiritarren aldetik sortutakoak, eta hori ez dut esaten, gauzan ezan nahi dut, ongi etorri berez, da elkarte bat, baina guk ez daukagu karneta, ez dago soziorik, ez daude helburu hori duen argi daukan pertsona, edozein pertsona, aurrera, ongi etorrikoa ere izan alda, ez? Orduan, hori Bizkaian bertan, hainbeste herri proiektu daude jenteari harrera emoteko, aparte proiektu instituzionalak, que serían otra cosa. Orduan alde horretatik, ondo, ez? Egunerokotasuneko lanari dagokionez, jakin dugu, zertan murgilduak zaudete orain, eta baita ere bereziki, ireki behar duzuen lokal berri horrek, Bilboko San Francisco kalean, horrek nola lagunduko dizue? Hori da, beste ataltxo bat. Argi nahi, gu daukagu, ongi etorriko ekintzen artean, harrera zuzena emotea, ero horrelakoa etzegoen. Gopazke, konturatu ginen, denporarekin, sensibilizatze mailan eta jakiteko benetan gure herrian gertatzen dena, eta gertatzen dena datozen jentearik, hori ez da zuritan eri gertatzen zaizkigun arazoak, zutanik ez dauzkagu arazo berdinak. Guk ez daukagu inolako arazorik kontu bat zabaltzeko, banku baten, guk ez daukagu normalean inolako arazorik erroldatzeko, ez daukagu arazorik umea eskolan matrikulatzeko, jentea, kanpotik datorren jentea guk ez dauzkagun arazo bat. Orduan, horretaz, aspalditik, duela 6-8 urte, pelota kalean daukagu lokal txikitxo bat, eta hor bada atentzio personala. Ez da guria, lokal hori da beste elkarte batek, utzi zigun, eta lokal hori mantenduko du. Dago pelota kalean Bilboko Alde Zaharrean. Orduan, horre ematen dugu informazioa, alegintzen gera esaten dena, ventanilla unika, askotan jenteari hori. Honen informazioa jasotzeko, joan berta, ara. Bestearena, beste elkarte batera. Honetara, ofizina horretara. Alegintzen gera bintzat, hori, informazio osoa emateko, eta askotan ere jenteari laguntzen. Laguntzen, akompainando zentzu horretan, tramiteak eta egitera, benetan ez da berdina, askotan. Bakarri joaten direnean, edo bertako batekin doazenean. Ez da berdina, mostradorearen beste aldekoaren jarrera. Orduan, askotan horretan ibiltzen gara. Eta orain, hor Plaza Corazón de Marian, Bilbon, lokal horretan, nahi dugu izatea, behar duen eran, edo zeinentzako lokala. Guk ez dugu behar. Ongi etorri berez ez dauka lokal baten beharra. Baina badakigu Bilbon adibidez, ero Bizkaian, ero munduan, hemen Bilbotik mundura bakizu. Badaude elkartea askota, arazoak igual dauzkatela bilerak egiteko, ekintzak egiteko, orduan nahi dugu ere lokal hori lokal zabala izatea. Ez bakarrik auzorako ere bai, San Francisco inguruko auzorako, baizik eta behar duten elkarte guztientzat, ero talde komunitario guztientzat. Badia gongo bera, larun bat honetako jardunaldiaz, Elena Altuna, ongi etorri errefuxiatu plataformako kidea, mila esker gurean izateagatik. Mila esker zuei gurekin akordatzeagatik.
Eta mila esker baita ere zuei, Alaia Sierra, Iraio Oiartzabal eta Martxelo Diaz. Nahi duzuen arte? Ongi izan, gero arte. Agur bai. Informazioaren Amala urteko espetxe zigorra ezarri diete 23 eta 22 urteko bi gizoni emakume bat aldi berean bortxatzeagatik, haietako baten etxean. Itxaso Leon, egunon? Egunon pei egunon entzuleok, epaiaren arabera frogatutzat jo diren gertaerak 2024ko abuztuaren 11ko gauean gertatu ziren Bilboko Backstage diskotekan ezagutu zuten elkar eta bi gizonetako baten etxera eraman zuten ondoren alkoholak eragindako egoera zaurgarria aprobetxatuz. Pilulekin bere burua hiltzen saiatu zen biktima hurrengo egunetan eta astebetera sexu transmisiozko gaixotasun batean positibo eman ondoren salatzea erabaki zuen. Bizkaiko probintzia auzitegiko bigarren sekzioaren ustez, zigortuek emakumea objektu edo panpina soil gisa tratatu zuten, maila goreneraino. Kartzela zigorraz gain, 30.000 euroko kalte ordaina eman beharko diote emakumeari, eta ezin izango dira 500 metro baino gutxiagora hurbildu, 15 urtez zigorra bete ondoren. Biktimak lana eta ikasketak utzi behar izan zituen, eta baita iriz aldatu ere. Antxietate eta depresio sintomak ditu eta tratamendu psikologikoan jarraitzen du. Eta beste kontu bat, Betarrameko auziari buruz erdizkako urratsa eman du Mark Aietek, duela 6 urte Elizaren barnean gertaturiko sexu abusuak ikertzeko eratu zen batzorde independenteari atea itxi ondoren, kongregazioak berak sustaturiko batzorde